eta Ozenpika eta Uegobia, daude orain puri-purian. Ozenpika txertatu egiten da, besoan, tripan eta hankean ere bai, eta sustantzia hori sartzen dugu gorputzean. Eta, sustantzia, famatuek eta figura publikoek dakaen pixua askargaltzeko metodo gisa hartu dute. Eta horrek eztabaida handia sortu du. Sare sozialetan ikusten ditugun gorputz estereotipatu askoren atzean horrelako metodoak gaude. Estatu Batuetan dozenaka aurpegi ezagunek erabili dute hau beraien itxuralatzeko, baita hemen gertu ere, eta izugarrizko eragina izan du gizartean. TikTokeko influentzarrak ere erakutsi izan dute, eta Elon Muskek bere fisikoari buruz galdetzean, Wegovy hartzen zuela aipatu zuen orain dela urte pare bat. Zalapartak badu bere zergatia. Osasunaren mundu erakundearen arabera, obesitatearen tendentzia ia hirukoiztu egin zen 1995 eta 2016 artean, eta ondorioz gaixotasun asoziatuak areagotu egin ziren. Hala nola, bigarren motako diabetesa, gaitz koronarioak eta minbizi mota jakin batzuk. Horregatik, honen aurrean sendagaiak sortzen hasi ziren. Baina, produktu hauek merkatuan ia 20 urte daramatzate, eta zergatik hitz egiten da hainbeste orain gauza hauei buruz. Obesitateari aurre egiteko eraginkortasuna duela gutxi deskubritu dute. Hau da, Ozenpikak eta semaglutidak duen eraginkortasuna pixua galtzeko orain deskubritu dute. Orduan orain hasi da kanpaina hori abian jartzen, eta orain hasi da hau modan jartzen ere bai modu batea esateko. Eta ikusi zenez, kontrol glusemikoan eragin positibo ez gain, bigarren motako mellitus diabetesarako tratamenduan zeuden pazienteek beren pixua nabarren murritzen zuten apetitua kentzeko medikamentu honekin. Medikamentu honek iten duen efektu bat ere bada, sartzen duzunean gorputzean, apetito danak kentzen dizula. Orduan ez dezu jateko gogoa eukitzen, eta hori da ite dizun efektu handitako bat ere bai. Eta gainera, biralitate handia izan du mundu osoan zehar, adibidez TikToken milioika visualizazio dazka hashtagak, Ozempik hashtagak eta horrelakoak. Jende asko sartzen da bertara informatzeko nola doan hau, eta askok interesadaka ere bai hau erabiltzeko. Baina, Hemen Euskal Herrian ere, badabil bueltaka? Badabil bueltaka. Bai. Eta hori, jende askok nahi du hau eskatu, baina errezeta bidez doa. Eta, aparte ordaindu berdezu 250 inguru komentatu izan dugu izatea lehia betian hau hartzia, baina hori, euki berdezu baimen bat eta errezeta bat zuri hau eman alizateko. Hor dago gako nagusia, hau da, hau ezin duzu erosi internetez, edo supermerkatuan, edo farmaziara joan, eta ez dakit, aspirinak erosten dituzun bezalaxe, hau mediko batek errezetatu du behar dizu, eta hor ere egon da eztabaida hori ez, mediku batzuk ari direlako, soilik grasak galtzeko helburuarekin, edo argaltzeko helburuarekin, beraien pazienteak argaltzeko helburuarekin errezetatzen. Eta hemen berez, aipatu dugu, diabetesa pairatzen duten pertsonentzako botika bat dela. Baina mediku batzuk antza denez ari dira errezetatzen beste arrazoi horrengatik, eta hor ere eztabaida sortu da. Guri galdetu dugu inguran ditugun medikuekin hitz egin dugu, eta aipatzen digute, baietz, hemen Euskal Herrian jendeak eskatzen duela. Hasi dela jendea joaten medikuarenera, esanez, kaixo, nik Ozempik nahi dut, errezetatuko zenidake, eta zergatik nahi duzu, argaldu egin nahi dudalako. Hor ikusten ari nahi, sendagaien Espainiako agentziak, adibidez onartu duela, argaltzeko klinika pribatuetan Ozempik erabiltzeak sortu duela hornidura falta, edo larriagotu egin duela. Bai, eskaera handia dago, eta ez da iristen produktua. Osa, han beste eskatzen da, ez dala iristen produzitzen kantitate hori asetzeko eskaera hori. Orduan, hor badao, benetan berdun jendiak ezin dula eskurature ez askotan. Eta jende hori junberdala bilatzen, produktu hori, diabetesa dakan jendia, junberdala askotan juteala eroste, eta ez da hola. Hemen elementu kezkagarri asko daude, batetik
hori, eta esan genezake, kezka logistikoa izan daitekela hori, ez? Benetan diabetesarentzako behar duen jendeak bagian ez eskuratzea, hori arazo logistikoa izango litzake, baina hemen ere badagoia beste arazo sozial edo filosofikoa dela, 80 eta 2000 hamarkadetara itzultzen ari garela argaltasunaren gorazareari dagokionez. Azkeneko urtetan egonda aldaketa bat, egin ziren ospetsu gorputz handiagoak, esan dezakegu, edo ipurdia handiagoak adibidez, eta bular handiak, eta hori bai, gerria beti estu, baino ipurdi eta iztarra handiagoak modan jarri ziren, eta orduan hasi zen beste industria bateren martxan, eta egiten ziren ebakuntzak BBL deitzen zaiona, Brazilian Butt Lift, ipurdi gehiago jartzeko, eta orain hueltatzen ari gara 80ko eta 2000ko hamarkadara bagoazela berriro garai hartan deitzen zitzaion heroin txik estilora. Hau da, zuri begiratzen norbaitek pentsa dezala heroina kontsumitzen duzula. Hori da helburu estetikoa. Zu hain argal egotea, heroina kontsumituko bazenu bezala. Hori bere baitan da izugarria. Bai, ziurrenik ere badago hemen, ez? Azken hamarkada, bi hamarkada hauetan, hamarkada terdi honetan, hori aldatzen joan dela, baina aldaketa ez dela nolabait sustraitu edo egiazkoa izan, ez? Eta batean agertu da miraritzat jotzen dugun edo gizarteak jo dezaken sendagai bat, eta berriro joera zaharretara, gaitz zaharretara jotzen dugula segituan, ez? Miraria baldin badago nahi dugu berreskuratu 80ko eta 2000ko hamarkadako joera hori. Eta honek areagotu duela hori akaso, ez? Eta etekin atatzeu gaina. Eta gero hemen ekonomiko handia da olare bai. Hainbat pertsona ospetsuera agertu dira horren alde egiten eta kanpaina egiten. Kim Kardashian bera. Hori da. Kim Kardashianek adibidez, 2015an edo inkeston operazioa intzun titiak jartzeko eta ipurdia eta hola, eta goatzen naiz izugarrizko oi hartu neukizula horrek, bere gorputza izugarri alatu zalako, eta oain jakina da kendu indula eta nahi dula argalagoa izan. Edo hori da mintzat berak esaten duela. Berak ez du Ozempika ipatu. Bai, berak onartu du Ozempika hartzen duela? Bai. Ez dakit Ozempika bea, baina beak behintzat izugarrizko aldaketa egin du eta kanpaina inomen du. Berak ez dula onartu, Nik irakurrieten agatik bai. Kontu hori ere badago. Famatu asko... Kim Kardashianek onartu du Ozempika hartu duela. Bai. Arraro egiten zitzaidan. Hemen badago kontu bat dela, famatu askorengatik esaten dela Ozempika hartu dutela, baina gero famatu horiek ez dutela onartzen, eta horre ere badagoela arazo bat, dela neska gazteek eta ezain gazteek ikustea urtarrian pertsona batek zeloditasun maila duen eta ikustea martxoan zenbat kilo argaldu dituen eta pentsatzea hori era naturalean dietarekin lortu daitekeela edo kirolarekin lortu daitekeela eta ezin da. Hori lortu dute botikarekin lagunduta. Ze bestela hain aste gutxitan horrelako aldaketan nabarmenak ezin ditezu jasan. Eta horrere, hori ere arazo bada, ze kezka hor badago eta gezurra izan daiteke hori, ez? Hau da, zuk pentsatzea hori naturala dela eta ez da naturala. Eta hori zuk saiatzea era naturalean erreplikatzen hori eta ez lortzea. Bai, ala da. Bai, eta gero hor sortu da, irakurtzen ebilen orain ez, jantzi puntualaren fenomenoa ez, nahi dute oporretarako kilo batzuk galdu, edo nahi dute ezkontza baterako soineko honetan sartu eta ardun, horretarako bakarrik erabiliko dut, eta horrelako banalizazioak ere gertatzen ari dira, baina esan beharra dago, Ozempikek kontrako faktoreak dituela. Batzuk filosofikoak, sozialak eta politikoak izan daitezke, eta agian giro horretan ari gara, baina hortik aurrera ere badituela kontrako faktoreak. Bai, ondala hilabete pare bat intzan kontzeptu bat, da Ozempik aurpegia deitzeana. Eta esateguenez, askotan dakiu ze jendek hartzen duen Ozempika, ze hain askar galtzen dute pixu hori, arpeia ere bai erori bezala egiten zaiela. Eta arpeiko muskulatura edo arpeiko grasa hori ere bai galtzen dutenean, erorita bazekaten bezala ikusten omen da behin aurpegia. Eta hori askotan ere bai estetikoki eta tratamenduak itea erakitzeitu olako famatuek jakiteko hori konpontzeko eta ez ikusteko ere hain nabarmena izan dela pixu galera hori. Eta hortaz gain, badaude hor pankeratitis eta pankerako memitziaren kasuak jakinarazi ez arren eskura dauen datuak ez dute bermatzen
gaixotasun horiek izateko arriskoa da honikan, baina bai erabili dutenen artean asko ikusi dela gaixotasun hau. Eta bueno, oain nahi dia pixka bat ikertzen ere bai ze kontrako efektu hau dazkan, ze umuen hasi. Informazioaren aria naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon Euskal Herria goitzeko 7 dira, martxoak 21 ditu, ostirala da, iritsi da udaberria, ongi etorri naiz irratira. Abenduan aitortu zuen Euskal Pilotaren Nazioarteko Federazioak Euskadiko Pilota Federazioa deritzona bere kide gisa nazioarteko ofizialtasuna ekarriz. Espainiakoak ez du erabakia onartu nahi izan eta auzitegietara jo du, behin-behinean baina oraingoz Nazioarteko Pilota Federazioak ez du Espainiakoa kanporatu, halere gogor egin du Euskal Federazioaren nazioarteko aitortzaren aurka abiatu duen ekimenaren aurka. Eta bestalde, belaunaldien arteko erreleboaren alde eta PPren eta Voxen aldeko botoarekin Gasteizko Legebiltzarrak EAJaren eta PSeren proposamena onartu du, aurrek eitzako usaldietan armarik gabe laguntzeko aukera. Izan dezaten Euskal Herria Bilduk 16 urteko gutxieneko adina proposatu zuen eta Batuketak 18 urtekoa. Otxoak zuen babesa bertan bera utzi du Espainiako Kongresuak eskuineko alderdian boto baturarekin. PP izan da elikadura soberakinen inguruko lege baten Otxoari babesa kentzeko emendakina aurkeztu duena, landa eremuaren bozera maile gisa aurkeztu du bere burua. Podrán acallar y retirar las enmiendas, pero no van a acallar al mundo rural. No van a callar a nuestros agricultores y ganaderos. El mundo rural unido y defendido por el Partido Popular tendrá futuro, no lo duden. Ekimenarekin bat egin dute ultraeskuineko eta eskuineko alderdiek, tartean EAJak ere. No se trata de desproteger, se trata de proteger a la ganadería extensiva. Porque quien ataca es el lobo y lo hace porque es un animal carnívoro depredador y lo ha hecho desde que el mundo es mundo. Eta Euskal Herria Bilduk ez du gastu militarraren areagotzea babestuko eta gainerako eragile politikoei galdera zuzena bota die Arnaldo Otegi idazkari nagusiek. Ea nork uste duen Europaren etorkizuna gastu soziala murriztu eta armak eraikitzeko izango den. La pregunta que yo me hago y que nosotros nos hacemos es ¿rearmarnos para hacer una guerra con quién? Cuando sabemos que esa es una guerra que nos va a llevar al colapso a nivel planetario. Segundo, ¿quién va a combatir? Y tercero, ¿no es más razonable pensar que Europa necesita autonomía estratégica? Sí. Una posición de fortaleza, sí. Con un proyecto político que reparta la riqueza y respete a las naciones sin Estado, sí. Y con un acuerdo con Rusia, evidentemente, con la otra parte que garantice la seguridad para todas las partes en Europa y nos dé paz y prosperidad. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta pare bat istripu izan ditugu gaur goizean, lehenengoa orain dela ordu bi pasatxo, N1-2-1A errepidean, Irunen 70 kilometroan, norantza bietan dago itxita errepidea eta desbideratzea bideratu dute 6-4-5 errepidetik. Eta bestalde Izurtzan ere istripua izan da, BI-623 errepidean, 38 kilometroan, momentu honetan txandakako zirkulazioa dago ezarrita. Hau trafikoari dagokionez, seguraldiari begira udaberria heldu zaigu bai, baina euri eta haizebola da tartean. Ea, Iker Ibarluzeak zer kontatzen digun gaurko eguraldiari buruz. Giro argiagoa izango dugu ostiral honetan, naiz eta erabat lasaitzerik ez duen lortuko. Goizean goiz edo egun sentian oraindik hodei dezente izango da zeruan, bereziki lurraldearen hego isurialdean eta ekialdean, bereziki Nafarroan, eta bertan oraindik euri zaparrada batzuk izango dira, Pirineo inguruan oraindik handi samarrak izatea baztertu gabe. Goizak aurrera ginala ordea atertu egingo dutenean eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, beti ere hodeiak trinkoagoak izanik lurraldearen hegoaldean. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta geroz eta iparralderako geroz eta zeru argiago agertuko da,
Baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki azken orduetan berriz ere hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko da eta azken orduetan hegoaldean euri pixka bat ere izango da. Haizeak hegoaldetik zakar edo oso zakar joko du bereziki goizean eta azken orduetan temperatura minimoek behera egingo dute, 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak aldiz antzeko kokatuko dira, Kantauri isurialdean 17 eta 21 gradu bitartean eta Hego isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira eta altuenak aldiz kostaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 5 minutu. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Rege Fiba irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikara erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak, euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, Rege Sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 7 eta 7 minutu jo berritan entzule. Goiz guztia daramago esaten, baina iritsi da udaberria. Atzoko egunez iritsi zen, naiz eta askok dioten, martxoaren 21 hasten dela, ez 20an hasten da. Iritsi da udaberria, baina giro makaltxoa daukagu. Bilbon behintzat euria nagusi, atzo ere haize-bolada gogorrak izan genituen. Eguraldiaren iragarpena ere entzun dugu, gaurko eguraldiaren iragarpena, eta jakin nahiko nuke Irun eta Ilundain aldetik ere ze eguraldi dugun. Horretarako, telefonoaren bestaldean ditugu Xole Agirre eta Mikel Lasarte. Egunon? Egunon. Postasunez hartu duzue udaberriaren iritsiera edo? Bai. Bai, Mikel esan, bai. Ongi, bai, beti udaberria ongi etorrie izeten da. Justo gaur goizean goizekita haitzen naiz pixkoak neguko balantzea egiten da oso datu kuriosoak agertzen den. Da, adibidez, 60 egunetan egin du eurie aurtengo negu hontan eta guztira 320 litro pilatu de. Hau da, urte osoan botatzen dunan, kasi erdie botado azkeneko 3 negu parte hontan. Eunik euritsuna, abendun 8, 60 litrokin, 60 litrokin. Eta abendun 8 eta 9ko eurie kontatuta, 85 litro. Da, gero, nahiko hotza izan da baita. Hemen baserri eskolan badaukegu estazio meteorologikoa, hor biltzen ju datuk egunero, eta hemen 30 egunez zehonduga 0 gradu ingurun o azpitik. Hilabete hotzena urtarrile izan du da. Lehenengo 15 aldi oso hotza izan duzen, eta hotzailen hasierare oso hotza izan duzen. Eta eunik hotzenak urtarrilen 17 eta 18 hor eta hotza bajuna 4 gradu terdin. Da, temperaturen esan. Bukatzeko, ja, temperatura
altunetan esan ez dela oso altu izan du. Hemen Ilundaingo baserri eskolan bildu duen datu altuna, bai, ez da 18 graduta ailegatu, eta beste urteetan noiz nahi izaten da bero gehiago. Oain martxo partean, 20-22 graduko eunek desente izaten da, eta aurten momentuz bintzet, bai, fresko xeo die, negu, eta, baina, bueno, alare, udaberri aurreatu heldu da hemen, ikusten dugu, 21 egun, neko diferentzikin heldu da, beste urte batzukin konparatuz, loreak eta aurreatzen aire momentuz, ez dakit ze gertatuko, baina momentuz bintzet, hoi izan ditikeen. Begira, kuriosoa da, datuek horrela diote, ez dela aparteko negu bat izan, egunotzak izan ditugula, euria egin duela ere, negua horrelakoa delako eta horrela izan behar duelako, baina esango nuke sentsazio orokorra kontrakoa dela, ez? Udaberri giroko negua izan dugula, ez duela aurreko urteekin alderatuta gotz gehiegirik egin eta euririk ere ez duela gehiagirik egin, ez dakit? Zuek sentsazio berdina duzuen edo? Bueno, ni kalean eitzen dut lana eta orduan kontuetzen ze eitzen duen, baina igual geho datukin ikusi eta bai, ematen duna baino gogorragoa izan du da. Elurre faltatua, hoixe bai, elurre 2 egunetan bakarrik eta hoik martxoan. Baina bestela, bueno, hotz asko indo, aurtengo negunda, euri ere izugarri, zerue gehienetan estalita, egon du da. Hor ditugu datuak eta neguko balantzea ere, mi esker, Mikel, lan hori hartzearen. Xole, Irunaldetik ze eguraldi dugu gaurkoan? Momentu honetan 18 gradu dugu. Gauez haize handia egiten zuen, baina orain lasai dago. Haize bortitzak izan ditugu azken orduetan eta horren ondorio ere, atzoko egunez, eta aurreko asteetan ere izaten ari garen sute mordua. Atzo Jaizkibelek hartu zuen sua, Pasaia inguruan, 30 hektarea mando, erre dira. Bai, hori entzundet. Bai, horre bileziren helikopteroak eta zua itzaltzen. Dena dela, gaur beste gai baten inguruan ere hitz egin nahiko nuke, biokin, ez dakit enteratu zareten, egiza legea moldatzeko, erreformatzeko proposamena onartu dela, antza denez. Kontua da, eiza lizentziaren jabe izateko beharretatik kanpo geratzen dira eiza jardueran aktiboki parte ez duten pertsonek eta euren parte hartzea legean ezarritakoaren arabera eizan aritzen direnei laguntzea mugatzen da. Eta horretarako, laguntzailearen figura deitzea eta arautzea da albistearen muina. Kontua da, laguntzaileek eiza baimena izateko beharrei uko egitean zaionez, adin mugak ere kendu egingo direla, eta horri esker aurrek eiza usaldietan parte hartzeko baimena izango dutela, baldin eta armarik ez badute. Esango nuke gai korapilatsua dela, honek kate luzea ekarriko duela atzetik, ez dakit horren inguruan ze iritzi duzuen umeak eizara joateko baimena izatea, giro horretan sartzea, ez dakit zuen iritzia jakin nahiko nuke? Ni ez nahi zumen eizaren zalea, ez da. Eta ez gustatzen armakin ibiltzea aurrak. Eta gero animalia bat hiltzea emozionalki eragiten duela iruditzen zait, ez dakit. Eta eizara joateko adina ez jartzea istripuak sorditzake. Esaten dute tradizioi bat transmititzea dela diote, baina ez dakit, nik ez nago, ez dut ikusten ondori, ez dakit. Ez zaude horren alde, Mikel, zuk zer diozu? Bueno, ni ez naiz, eizterie gai komplikatu da, baina onartu behar da eiztarik bere funtzioa egiten duela inguru giroan, bai depredadorean eta plagan kontrolean, adibidez,
basurdeakin hemen gure ingurun izugarrizko arazoa tai, eta nekazaritzan eragin oso kaltegarrik egiten due, batez ere zerealan kultibotan eta alde hortatik eskertzen da, eizarin papera pizkoat populazioik kontrolatzen. Bestela, izugarri ez ditik esinistatu behin, hemen ikusi itizke 15 eta 20 basurdeko hilarak noiz nahi, eta hoik nekazaritzako lurreta sartzen denean, izugarrizko kalteak egiten duen. Bai, hori da, Bai, bestetik, gauz batzutan oso zorrotzak eta umeak beste intu asko, eta beste batzutan uste azkiu pantailak eta kaltegarri goden gauzek, eta horreke okerra hundie odrog eta erraztasun ikaragarriz sartzeko bidea izeten due, orduan, dena erlatibotasun batean hartu behar da, eta baita umeak nik uste naturaltasun batean hasi behar duela. Bestela etortzen zazkie 20-25 urte eta ez erraiteko gaitasunik ez due izeten da, uste oide ez dela. Hor, lehenengo aipatu duzunarekin lotuta hori da, aldaketa hori defendatu duten alderdiek ere esan dutena, ez? Eizak oreka ekologikorako eta, esan duzun bezala basurdeak bezalako animalien kontrolerako dituen onurak azaldu dituzte, eta erabili duten beste argudioetako bat belaunaldi erreleboa bultzatzearena da. 2000 datuak emango ditut, 2011 eta 2022 artean lizentzien kopurua asko murriztu dela. Xole, zuk aipatu duzu emozionalki ere eragina duen zerbait dela, animalia bat hiltzea, eta horrek gero izan ditzakeen ondorioak. Ez dakit horren inguruan apur bat gehiago sakondu halko zenuken, edo ez dakit, Mikel, zuke horren inguruan zer iritzi duzun? Bai, esango nizuke, grazia hondik ez ziteiten, arman kontu horren, sekulen ez dut arma bat eskutartean ibili, baina, erlatibotasun batean hartu behar da, askotan ikuste gure gizartean hipokresi ere asko egoten dela. Ni beti jartzeot adibide bezala, hemen denak nuklearran kontra gaude. Baina geho, ez du inoko arazoik, frantzitik ekartzen den, importatzen den energi nuklearroi erabiltzeko. Da, olakoak gertatzen zazkiu ikaragarri. Gauz batzutako oso zorrotzak eta bestetako ez du inongo perjuizioik. Eta, dena bere osotasunean behitu behar da. Xole, zerbait esatera zinduazen? Ni beti esaten dut armak etxian ez direla ondo. Ni ikusi dut Kanadan eta hola nola denak armarioan daukate eta hola. Nire giroa eta nire ez dakit irunen, nik uste dut ez dagoela hori ez dakit tradizio hori hainbeste, eta berdin nire ikustena ez da normala, baina ez dut ikusten ondori. Nik. Nei ematet, mina hundina momentu hontan, Espainin eta Europan eta leku guztitan berrarmatzean alde eta presupuestoak aurrekontuk haunditu nahitue Europa berrarmatzeko eta bestea, eta inorrek ez du esaten da. Laretxe hau zer da, ez zote dau odolik Euskal Herrin horren aurka altxatzeko eta horren kontra joateko, ze horrek geho baldintzatuko txugo irakaskuntza eta pentsiodunen errentak eta dena, eta alde hortatik oso kritika txiki ikusten dut. Bai, hori ere beste... Ezkerreko eta eskuineko alderditan denak ados daude. Mateo partidu bakarra daula momentu hontan agintean. Bai, esango nuke, hau ere beste gai potolo bat dela, Europaren berrarmatzea, eta ekarriko duela horrek ere zer esan handia, hitz egiten ibili garen, eiza legearen ingurukoak ere, segura asko iritzi kate handia ekarriko duelako, eta horregaitik izango dugu tartea, urrengo egunetan ere, nahi izan ezkero honen inguruan hitz egiteko.
Goizeko 7 eta 20 minutu jotzear dira, gaur luzatu egin zaigu pixkat, gustora egon garelako, hitz egiten, baina hemen utzi beharra dugu, Xole Agirre eta Mikel Lasarte, mila esker, beste behin gurean hitzategatik eta datorren ostiralean egongo gara berriro. Bale, ba. Aste buru ona pasa. Berdin. Berdin. Agur. Galdetu zenidan ondik iristen den. Galdetu zenidan baina erantzunik ez. Galdetu zenidan bide laburra zein den. Galdetu zenidan baina erantzunik ez. Galdera bat irekitzen hasi da zauria. Berandu da. Galdera bat eta espero ez zenuen erantzuna. Gaur eta orain ez. Goizeko 7 eta 21 minutu dira entzule eta kirolei tartea egin behar diogu. Kirolei edo ez dakit non kokatu urrengo albistea Euskal kontuetan, kiroletan, bagoaz behin-behinean, baina oraingoz nazioarteko pilota federazioak ez du Espainia kanporatu. Halere gogor egin du Euskal Federazioaren nazioarteko aitortzaren aurka abiatu duen ekimenaren aurka honen inguruko xehetasunak Jon Tegieriaren eskutik. Abenduan aitortu zen Euskal Pilotaren nazioarteko federazioak Euskadiko Pilota Federazioa deritzona berekide gisa nazioarteko ofizialtasuna ekarriz. Espainiakoak ez du erabaki onartu nahi izan eta auzitegitara jo du. Jarrera horrek arriskoan jarri du Espainiako Federazioa bera eta ostegun honetako batzarrean kanporatzea izan du aztergai nazioarteko federazioak. Azkenean ez da halakorik izango oraingoz. Izan ere bere erabakiaren berri ematen duen oharrean nabarmendu du nazioarteko federazioak behin-behineko erabakia dela. Espainiako Federazioari nazioartekoak antolatutako lehiaketetan parte hartzen utziko dio kirolari guztiak babestu asmo dituelako. Sortu den egoeraren ardura egungo eta bere aurreko Espainiako Federazioko presidenteena dela dio nazioartekoak. Biek ausarkeriz edo arinkeriz jardun dutela dio, gazteleraz temerario adjektiboa darabil. Euren errarekin pilotariei egoera itogarria eragin diela deitoratu du. Izan ere, Espainiako Federazioak hartutako ukazio bidearen eraginez, amateur mailako txapelketa garrantzitsuenetik kanpo geratzekotan izan dira Nafarroako Federazioan dauden pilotariak. Azkenean, Euskadiko izena daraman Euskal Autonomia Erkidegoko Federazioaren eta Nafarroakoaren artean adostasuna lortu zuten Grabni txapelketerako. Azken honek, Euskal Federazioaren aitortzaren zilegitasun osoa azpimarratu ostean. Errixako Federazioak ez zuen halakorik egin, Espainiakoarekin lerratu zen, eta urteko txapelketa nagusitik kanpo geratu dira bere pilotariak. Egoera korapilatsuak sortuko dira oraindik eta adibidez, Nafar pilotariak egoera zailean gera daitezke. Maiatzaren 31an Gernikan Nazioen Liga izango da. Bertan, Euskal Federazioaren eta Espainiakoaren arteko partidak ikusi halko dira. Norekin parte hartuko duten Nafarrek? Baliteke teknikoki Euskadiko izena daraman federazioarekin parte hartzeko aukeraren bat irekitzea. Bestela, Espainiakoarekin aritu beharko lirateke. Eta hala egingo aldute, azken urtean dinamika indartsua sortu da pilotarien artean Espainiako eta Frantziako federazioekin lehiatzeari uko egiteko. Iazko abenduan lortutako aitortzak bide berria ireki du Euskal Selekzioen ofizialtasunean eta urratsez urrats ikusi beharko da orain nola urratzen den bide berri hori.
Belaunaldian arteko erreleboaren alde eta Peperen eta Voxen aldeko botoarekin Gasteizko Legebiltzarrak EAJaren eta PSeren proposamena onartu du aurrek eizako usaldietan armarik gabe laguntzeko aukera. Izan dezaten Euskal Herria Bilduk 16 urteko gutxieneko adina proposatzen zuen eta Batuketak 18 urteko Itxaso Leon. Gasteizko Legebiltzarrak eizari buruzko legea erreformatzeko onartutako proposamenaren muinean jasotzen denez, eiza lizentziaren jabe izateko bete beharretik kanpo geratzen dira eiza jardueran aktiboki parte hartzen ez duten pertsonak eta haien parte hartzea legean ezarritakoaren arabera eizan aritzen direnei laguntzera mugatzen da. Horretarako laguntzailearen figura definitzen eta arautzen da. Laguntzaileek eiza baimena izateko bete beharrari uko egiten zaionez, adin mugak ere kendu dira eta horri esker aurrek eiza usaldietan parte hartu ahal izango dute armarik ez badute. Hau da, lege aldaketak eragin bakarra du. Edozein adinetako edozein pertsonak baita urtsoek ere eiza jarduera guztietan parte hartu ahal izatea, baita eiza larriko usaldietan ere adin nagusiko baten ardurapean. Pertsona hori ez da zertan aita, ama edo legezko tutorea izan. Aldaketa hori defendatu duten alderdiek belaunaldi erreleboa bultzatzeko behar argudiatu dute 2011 eta 2022 artean lizentzien kopurua 40.128tik 31.383 jaitsi baita. Besteak beste, eizak oreka ekologikorako eta basurdeak bezalako animalien kontrolerako dituen onurak azaldu dituzte. Eta 8ak zuen babesa bertan bera utzi du. Espainiako Kongresuak eskuineko alderdien boto baturarekin bat egin dute 8aren babesa bertan bera uztearekin. PPek, EAJak, Juntsek eta Voxek PP izan da elikadura soberakinen inguruko lege baten 8ari babesak entzeko emendakina aurkeztu duena landa eremuaren bozeramaile gisa aurkeztu du bere burua. Podrán acallar y retirar las enmiendas, pero no van a acallar al mundo rural, no van a acallar a nuestros agricultores y ganaderos. El mundo rural unido y defendido por el Partido Popular tendrá futuro, no lo duden. Ekimenarekin bat egin dute ultraeskuineko eta eskuineko alderdiek tartean EAJak ere. No se trata de desproteger, se trata de proteger a la ganadería extensiva. Porque quien ataca es el lobo y lo hace pero porque es un animal carnívoro depredador y lo ha hecho desde que el mundo es mundo. 2021etik zegoen babestua 8 iberiarra eizagai izateari utzi zion Duero ibaiaren iparraldean bertan daude 8 gehien. Orain libre izango da berriz ura akabatzea talde ekologisten ustez atzera pauso historikoa da. Se ha rebajado su nivel de protección sin ningún criterio científico, sin ningún argumento científico, que es lo peor, ¿no? Munduko Natura Funtsa elkartearen ustez, larria da inolako oinarri zientifikorik gabe eta erdi ezkutuan 8a babesik gabe uztea. Gaur, literatura izanen dugu hizketagaia. Horretarako, gurean, Mikel Albizu Iriarte Laguna izanen dugu. Idazle bezala, Mikel Antza ez izen literarioaz ezaguna dena. Literatura, bakizue, errealitatetik bidaiatzeko edota ere errealitatea bera gordintasunean isladatzeko modua dela. Honen inguruan solastuko gara euskal literaturaz, literaturaren egoeraz eta baita literaturaz bizitzeaz zer dakarren. Irakurle taldeak dinamizatzen abil, hori da aurkitu dudan ere literaturarekin lotura eta bide batez ere ogibide moduko bat ematen didana, beste literaturaren beste arloa deskubritu dut. Liburuak bakarrik irakurtzetik eta behin bakarrik irakurtzetik, behin da berriro eta beste batzukin partekatu eta hori, solasaldiak dinamizatu. Eta, egia esan zoran nabil horretan. Ofizio eta afizio, naiz irratian. Larun batetan, arratsaldeko ordubietan. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin.
Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugaz gaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indara, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Goizeko 7:30 minutu entzule, 7:32 jotzear, heldu da naiz eta gararen editoriala errepasatzeko momentua, horrela dio gaurkoak, trantsizio ekologikoa auzi kapitala da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 2024ko energia kontsumoaren inguruan energiaren Euskal Erakundeak atzo emandako datuek joera kezkagarri erakusten dute. Kontsumo elektrikoaren igoera 1,2koa izan da. Datu ona litzateke erregai fosilen erabilpena txikitu izan balitz, baina ez da hala izan. Gas naturalaren kontsumoak 4,4 egin zuen gora eta automoziorako erregaien erabilerak 4,2. Joera orokorra segiz, Euskal Herrian ere itzalean geratu da gure planetaren bizitza iraunarazten duten baldintzen etorkizuna bermatzeko auzia. Trumpen iritsierak hankaz gora jarri du agenda klimatikoa, lehen ere aula zen, baina Parisko akordioaren baitan adostasun global bat lortu zen. Baina sortu den gerra komertzialak eta Europar agintariek erakusten duten gerrazaletasunak ez du larrialdi klimatikoa ezkutatuko. Trump joango da, baina gizateriak esku artean duen erronka nagusiak hor jarraituko du. Euskal Autonomia Erkidegoan azpimarra eginda industriak potentzia elektriko handiagoa behar duela. Kontsumoaren ezinbesteko desazkundearekin batera, transizio energetikoaren zutabeetako bat da industriaren elektrifikatzea, eta ondorioz lehentasun elkarbanatu bat izan behar dira traba logistikoen gaindipena. Baina arazoa larriagoa da, eta ikuspegi orokorrago batetik heldu behartzaio. Industria elektrifikatzea lehentasunezkoa da, baina hala da merkantzia garraioen sare deskarbonizatuetan pentsatzea ere. Modu berean, berriztagarrien edapena baimendutako kaos bat izaten jarraitzen du, hasteko ez dagoelako instalazioa gutxieneko batean antolatuko dituen plan sektorialik. Honek, Euskal Sare sozioproduktiboarekin beharrekin zerikusirik ez duten proiektuei bide ematen die. Lakoako exekutiboak argitu egin behar du transizio ekologikoa, energetikoa zarago, oposizioko alderdi nagusia aitzeko baliatu nahi duen helduleku soil bat den edo herriaren etorkizunerako hil alabiziko auzi bat.
Eta bagoaz ostiral honetako azalei errepasoa egitera ere etxetik hasiko gara. Egunero bezala gara egunkariaren gaurko azala errepasatzen. Gaur gurean argazkia da nagusi, goialdea hartzen du. Azalaren goialdea hartzen du argazkiak, familia gazatar bat agertzen da, hilotz baten alboan. Israelek beste 100 hildako utzi dituelako azken erasoetan. Titular nagusiak dio Euskal Autonomia Erkidegoko familien 30%ek zailtasunak dituela hilabete amaierara iristeko. 2024ko bizi baldintzei buruzko inkestak pobreziaren kronifikazioa islatzen du. 10 familiatik 4 uste dute ekonomiak okerrera egin duela eta 25.000 etxe daude berogailurik gabe. Berria egunkarian gaurkoan bestelako kontuak. Titularrak dio Rosa Zarra pilotakada batekin hil zutela onartu duela Jaurlaritzak. Lehen aldiz ertzainek metro gutxira egin zioten tiro manifestazio batean, 1985ean Donostian. Bere momentuan Juan Mari Atutxa Herrizaingo sailburuak eritasun batekin lotu zuen heriotza. Eta argazkia, azken aldian Euskal Herrian ohikoa bihurtzen ari zaigun irudia. Haizeak gogor jo du azken egunetan eta horrek ere izan ditu ondorioak, besteak beste suteak areagotzea ekarri duelako. Jaizkibelen Pasaiako Magalean sutea piztu zen atzo arratsalde partean eta 30 hektarea ere hartu zuten sugarrek. Deia egunkarian ere, argazkia nagusi. Aireportuetan egoten diren panel handi horien argazkia da. Hegaldien egoeraz jakinarazten diguten panel horiek. Izan ere, ohikoa den bezala haize bolada handiek, zenbait hegaldi, bertan bera edo lur hartu ezin da geratu ziren atzo Loioko aeroportuan. Titularrak ordea, Euskal familiek nabari dituztela poltsikoan pandemiaren azken ondorioak. Eustatek egindako inkesta baten arabera, 10-tik 4 okerrera egin dute egoera ekonomikoan, 2021az geroztik, eta ia 8 murriztu dute aisialdia. Horrela dio, Eustatek egin berri duen ikerketa. Gipuzkoara goaz, gaurko notiziaz de Gipuzkoaren azalean ere, beste zenbait edabidek azalera eraman duten titular berdina. Euskal familiek 140 aitortu duela, Euskal familien 140 aitortu duela bere ekonomiak okerrera egin duela. Eta argazkian ere, berriak egin bezala, atzo arratsaldean Jaizkibelen piztutako sutea agertzen da. Ez da sutea agertzen bere horretan, baina ikusi daiteke nola helikoptero bat ari den itzalketa lanetan. Diario de Navarra egunkariaren titularrak hauxe dio. Nafarroako 40 erakundek plataforma bat sortu dutela abiadura handiko trenari bultzada eskatzeko. Eta argazkian, nebarreba batzuk agertzen dira, Down sindromea duen bere anaiari musu ematen. Argazkiaren titularrak bizitza beteko istorioak dio, eta nabarmentzen du Down sindromea duten pertsonen bizi itxaropena bikoiztu egin dela 3 hamarkadatan. Gaurkoan, El Correoko egunkarian Arabako eta Bizkaiko alek titular berdina dakarte. Nafarroako abiadura handiko trenaren proiektuak EAJ asaldatu duela, batzar nagusien atarian, izan ere Donostiako alkateak berekoitzat jo du Arabako aldun nagusia. Bizkaiko argazkia berriro ere Loiuko aeroportua da, gazte talde bat hegaldien jakinarazpenei begira daudela ikusi daiteke, larridura gorpuzkera dute izan ere, atzokoa ez zen egun erreza izan Bilboko aeroportuan, hegazkine askok ezin izan zutelako lur hartu eta beste askok atzerapenak izan zituztelako. Arabako alean titularra berdin, esan bezala, eta argazkian kirol kontuak, Saskibaloia, Baskoniak 112 eta 89 irabazi zuen Bayerren aurka.
Eta El Diario Baskon titularrak dio, Ane Insausti diputatuak kargua utzi duela foru gobernuko 3. aldaketan. Sustapen ekonomikoko arduraduna izan da orain arte, eta sektore pribatura itzultzeko egin du alde. Unai Andueza bigarrenak ordezkatuko du orain. Eta argazkian, El Diario Baskoren argazkian, Jaizkibel sutan ikusi daiteke. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Zaigu gureak egin du zordua, busa galdu dugu dirurik ez dugu ezagezurra, ta zerua dago iluna baino ongi ikusten da, hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan, aukeratu banu xuria izango zen ezaldie, etorri nirekin ezaite xoratuen emaitie, ta burua dago iluna baina ondo ikusten da, hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan, ta hemen goaz, ta hemen gurekin eutxi gaituen lurre, ta ohartu gara hau zela zain geunden bizitzaren gailurra, zederra den bizirik egotea ederragoa, da zurekin egiten badut nire bidea, zaldiak ditugula jakinez, saldu genizun potxoka hori. Nun zinen zu. Goizeko 7 eta 52 minutu, penaz, musika jaitsi beharra Olaia Intziarteren ahots potentea entzuten egon baikara, baina aurrera egin behar dugu, eta aurrera egiteko laguntzaileak ditut dagoeneko prest, Iker Gurrutxaga eta Donostiatik Egoi Belategi ere zain dudalako. Egunon bioi? Egunon eta Izaro Andres. Izaro da? Izaroren kantua da. Baina, bale. Olaia kolaboratu egiten du. Bale, parkatu. Nei asko gustatzen zaitu Olaia Intziarteren tilintalan abestia. Bestela, aste artean esplikazioak akaso eskatuko dizkiat eta. Publia, barne publia. Eso es barne publia. Barne justifikazioa. Bai. Parkatu nire partetik, parkatu, Izaro, izan da apur bat, Olaia laguna dudalako eta entzun dudalako segidan bera hotxa. Ez dut nire burua justifikatuko. Izaro Andresen kantua izan da, ados. Kantua da, esango da, zer batean, maiatzaren 31an beka du, eta bekari begira hilabetero kantu bat ateratzen ari da, kolaborazio batekin, gero beken aurkeztuko dena zuzenean. Eta hilabete horretakoa, Olaiarekin egindakoa da. Hortxe ba, datua. Iker, gaur ere logeratu zara? Ez, gaur aginlariarekin zita dut, horregatik. Bai? Horregatik ez nahiz joan. Esan dudanean, gaur ere mit bidez, sospechoso. Eta non zaude gaur, Iker? Horintxe bertan hobeto esan da. Etxean. Etxean, bale, niri lekuko hartu jazu orduan. Hori esatera nindan. Bueno, nik esango dut iaz etxetik egun bat egiten nuela zuzenean, eta hori dena, ez akaso ez dituzu gogoratzen. Ni pandemia garaian Iker. Makina bat soio egin zenitun, ez? Etxetik esango nuke. Bueno, bai, nik etxean estudio txiki bat montatu nuen pandemia.
Ba, pixkanaka, eta bai. Pixkanaka, 1000 saio egin arte. Hori ere aipatu genuen aurrekoan. Etxekik ezak izan bat egin monituen, horren begiratuko dut, kuriositate gutxiz. Bueno, begiratu bitartean Maiteri ere egunonak emango dizkigu. Oraintxe batu zaigulako tertuliara. Egunon, Maite? Baita zuei ere. Egunon. Kaixo, Maite. Gaur pixka despistatu egin naiz, ordutegiarekin. Ostirala, lara. Nastearekin zer esan edezu, Maite? Lo hartu duzu, ahaztu zaizu, gau pasa zaude... Ez. Berandu egin naiz. Bueno. Despistatu. Bueno. Atzo film bat ikusi nuen, eta osoa ikusi nahi nuen, eta orduan oso berandu oberatu nintzen. Zein film? Zein film, justo zine aretoetara iritsiko den Los Aitas pelikula. Borja Kobegaren azkena, ez? Hori da, gaur Mikel Losada elkarrezketatzen dut, protagonistetako bat, eta batzutan zine banatzaile kazetari hori bidaltzen digute filmaren linka, elkarrezketa logika gehiagorekin egiteko, eta orduan gaur goizean duten ez elkarrezketa, atzo gauean ikusi nuen. Bide bat, ez, galdetuko dizugu, Maite, zer iruditu zaizun pelikula? Spoilerri gabe. Oso Borja Kobeaga. Hori bere galetu nahi nizun, baina Borja Kobeagaren azken urtetakoak edo Borja Kobeagaren hasierakoak? Maia zainez. Aitortuko dizut, hasierakoak zel negoziador eta dira hasierakoak? Ez, baina adibidez, Pagafantas eta... Ez hainbeste. Ados. Ez hainbeste, hau dira lau guraso, ala beharrez, lagundu behar dituzte alaba batzuk Berlinera, kirol ekitaldi batera, eta diot ala beharrez, berez, haien emazte joan behar dutelako, eta orduan, nik uste dut pixkat kritika egiten diola Santiago Segurak irudikatzen duen gizon nozolo horri. Hala ere, nik gorrotu dut izena, nora goaz, favorez, Los Aitas izenarekin. Eta harritu naiz, Los Aitas deitzea Kobeagak Donostiarra izan da. Donostian Los Aitas, esaten da. Ja. Los Aitas, gehiago kanpoara begir, ez dakit. Oso bilbotarra da. Jazta, norbaitek esan bartzen eta esan da. Bai. Nafarron ere Los Aitas, ez? Esaten duenan, Aitas, esaten dute, ez? Gazteleraz. Los Aitas. Hori da. Identifikatzeko moduko bat bada, identifikagarri moduko bat, ez? Gazteleraz bai, euskaldu herritarra bai, baina nongoa den jakiteko bat. Bai. Bueno, hor, ez dakit, nik ama esaten dut, ama esan beharrean, baina zerbait ez esatera ninduan. Zatiko sogertu dago. Bueno, Iker. 8 apellidos vascos eta katalanes ere Borja Kobeagarenak dira? Gidoian parte hartu zuen katalanesan. Bale. Ez nekien buruz, banekien zerreti bilizela nekien buruz, parean Wikipedia korria dut, ez da gabe. Begira, izenez ari garela, izenez ez, abizen, ez? Apellidos, esan dudalako. Ez dakizelan aritu dudan hau, egoik gaur izen batzuen inguruko gaia ekarri digu. Bai, pixkat barrekin dezagun, tira, badakizue, duela urte batzuk, Europan ere, estatu batotan egiten dutena kopiatuz, borraskei, depresio edo denboralei izenak jartzen zaizkiela. Portugalgo, Frantziako, Belgikako, Espainiar estatuko edo eta Luxemburgoko meteorologia zerbitzuak daude sartuta Europako zerbitzu meteorologiko nazionalan edo Europako Europa hego-mendebaldeko zerbitzu meteorologikoan, eta, hoi bakizue, durorte batzuk izenak jartzen dizkiegula. Azken aldian, zenbait borraska heldu zaizkigu, azkenak atzo bertan, ondorio nabarmenak utzi zituela gurean hego haizearen ondorioz. Esatea bide batez, antzanez berriz ere erretzen ari dela Jaizkibel mendia Pasai Donibaneren atzekaldean, baina, lagunok, lehenik eta behin baldakizue, zein den oraintxe bertan jasaten ari garen borraskaren izena. Ikusi nuen. Idearik ere ez. Helen goaz, ez da? Ez, dagoeneko emera pasatu gara eta pistatxo bat emango izuet, izen Portugaldarra da.
Martiño. Oso ondo, Iker, oso ondo. Martiño. Naiz eta Martiño esango nuke dela gehiago Brasildarra. Martiño. Aborraske Martiño. Baina... kontua... Bai, Martiño ditzen da, benetan. Zorionek, Iker, kontua da, bueno, estate batutan beti izaten dira, ez Mitch, eta horrelako izen Joshua, edo ez dakit, Josephine, horrelakoak. Kontua da, Europan, kala, anitzasun gehiago dagoela, hizkuntzekin eta izenak, bueno, anitzagoak direla. Lehenik eta behin ongiru ditzen bazaizue, azken lauak aipatuko ditut, bata bestearen atzetik etorri direlako, Martiño, jasaten ari gara orain, baina duela marregun, Janarekin hasi ginen, Konrad etorri zen jarraian, eta azkenekoa, bueno, nahi grazia indize, Lorenz da, pentsatzen dute, ez dakit Lorenz, edo hainbat tokitan ere frantsesez entzun dut Logans, halako kutsu modernoarekin edo. Hauek izan dira gainean eduki ditugun azken lauak. Baina entzun, denboraldia hasi zenetik, 2024ko udazkenean, lehena, gogorekarriko izuet, Aitor izena zuela, lehenak Aitor izena zuela, Aitorri lekukoa Berenisek hartu zion, ostera, eta adibili, Portugalgo izenekin zen dartxo atoz, Kaetano izan zen sasoiko 3. borraska, Dorotea etorri zan ostera, Enol, gero Enol, ideiarik ez nongo izen ez daiteken. Enol, nakua dago zeran, Kobadon gainean. Beitu izen Asturiarra izango da, Enol. Asturias hementzat badago lakua. Flogian etorri zan ostera, Garoe, Herminia, eta nahi bereziki izen politak egiten zaidan Ibo izan zen urrengoa. Horien ostean dagoeneko heldu dira baipatu ditugunak, Jana, Konrad, Lorenz eta Martiño, horien txertan daukaguna. Eta adiz, oindikan, batoz, beste hainbat izen polit, suposatza borraska agian guztiak ez izkigula helduko, baina torren asterako dagoeneko iragarritago Nuria helduko dela, ostera Olivier, eta Polin izango da. Hauek nahiko izen mainstreamak dira, baina adi, sasoiko azken 5 izenekin, Rudiger, izen bezala borraska batentzako, Salma, Timote, Banda euskalo, Banda uberekin, eta azkenekoa Wolfgang. Ez dakiteanik Wolfgang Europa egomendebaldeko izen ohiko haute den, baina bueno. Wolfgang. Wolfgang, bai, Amadeus Mozart. Bai, baina Austria noizik handago Europako egomendebaldean, Iker. Bueno, Alsazia kontutan hartuko dut. Ados, haupa, ongi. Zein da zuen favoritoa? Hoi gaitu behar nizuen. Bai, nire Herminia. Nek asmatu dudan ez Martiño. Baina egia da Martiño. Hola, esan da gauza gutxi egin dezake. Martiño. Bueno, gauza... Bentsat sute bat eragiteko gai bada, Hoi horrutzeko. Bueno, nire susmoa da Martiñok baino, akaso... Martiño izen izango duen ez dakit, baina norbaitek piztu duela. Maite, zu falta zara, zein da zure gustukoena? Martiño. Baita, nik esan behar dizuet, Ibo oso gustuko dudala, jator, hau baita Ibo ez dakit, Europako egomendebaldekoa, Ibo nik dakidala izen Jugoslaviarra da, baina aitortu behar dizuet, Rudiger heltzeko zain nagoela. Rudiger, esperantza asko ditut, baina esperantza negatiboak Rudigerrengan jarrita. Rudigerrek ez badu sekulako triskantza ekartzen, ez dakit, utxe egitea izango da, nik behintzat... Hau Espainiar batek aukeratuko zuen Rudigerra. Madrilda batek, ez? Madrilgo jokalaria bat. Niri horrekin etortzen zait burura Schrödingerren katua. Rudinger. Bai. Ni Rudingerrekin etxean geratuko naiz, Printzipioz ja badazpada neurri hori hartuko du. Beldurra nate du, Rudiger dator. Nik gehiago flipatu dudana da Luxemburgoko duen boterea. Bai. Luxemburgoko agentzia meteorologikoak. Luxemburgo ari naiz begira, ea Euskal Herriarekin konparatu zer tamaina duen. Eta esan nahi dut, Euskal Metek akaso edo eta Nafarroko agentzia meteorologikoak akaso zera territorio gehiago hartzen duen. Bai, noski baietz. Marabila, dibitu zentzazuna Luxemburgo agentzia gari. Lugaldi asmatzea erreza izango da, ez pentsatu dut. Bai, baina gainera esango nuke borraska hauek ziurasko Luxemburgo bere baino handiagoak direla, azaleraz. Hori da. Eta badu azalpenik borraskak izenez deitzeak? Bai, jaztu zait esatea, baina bueno, neko simplea da.
indar maila batzuk eta kaltak eragiteko potentzialitate batetik aurrera izenak jartzen dizkiote, eta horren helburua da, bueno, bain zuzen ere komunikatiboa, jendearen gana errazago heltzea, eta jendeak pixkat adiago ibiltzea, ez? Errazagoa da, izen batekin gelditzea, edo ez, bueno, adibidez, hoi baita, bueno, dana, goidi, eztabaida ere hortxe dago. Nik izenak nahiago. Bai, itxarongo ditugu, aipatu ditugun borraska guzti hauek, eta egoiren favoritora heltzen garen Rodingerrera. Dena dela, bueno, aste guz? Ez, mesedez. Hemendik aurrera mesedez, ez? Ja, ez, hemendik aurrera. Horrein Martinen guazela. Bai. Bueno, Iker, gaur kanturen bat ekarri duzu, aste guztia daramagu hizketan, eta oraindik ostiralera arte, ez dizugu tarterik eman kantua jartzeko. Lasai, gustora gona ez, bestela ere. Baina, bueno, bai, bada espada beti ekartzen dut bat, gaur ere ekarri dut, noski. Bakarri dut, ez dakit teknikariari helarazi diot. Teknikariaren aurpegia harridurarena da. Teknikari Joar daukagu ez da. Bai. Joar, begiratu mugikorra. Joarrari da flipatzen momentu honetan. Joarrek ere eskubidea dauka ostirala edukitzeko, Hombre, por supuesto. Joarrek eskubidea dauka aste guztian kanta preste eduki eta jarri behar ez bideozoa du, prest duenean esango du eta jarriko du. Eta bestela... Bestela zuk abestu. Ezin dut abestu, ze behin bakarrik entzun dut. Atzo izan nintzen aurkezpenean, disko aurkezpenean, hiltze bat diskoaren aurkezpenean, eta kantuak hiltze bat izena du ez dakit prestote duen edo ez, zuek esango duzu estudioan zaudetenok. Bai, ez dio. Bai. Bai, izango dugu hiltze bat. Bueno, Iker eta Maitek ez dut entzungo, guk bai. Eta entzulek, noski. Ez nau pozik ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzatzuelo lasaini hiltzean. Ez nau pozik ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzatzuelo lasaini hiltzean. Págalo, si no vengas aquí, el que se acerca eres tú. Míralo, que quieres ser un mártir, y no baja de la cruz. Luchas por ser un puto mierdas, rey del marroneo. Nortuk esan duzu direla, Iker, zazke? Ez du esan. Bale. Maite asko gustatu zaizula. Nik ezin izan dut, Horregatik ez. Horkinelako kioki isiltasunean. Baina, Maitek gogoratzen badu, jakin badaki norden, entzun gabe. Seguro, nafar jator bat. Hori da. Atzo esan bainio Maiteri norden egoen. Kilikiren disko berriko. Begira. Adu, zenean aurkeztu zen olako, ez du gogoratzen dendaren izena. Denda batean. Erropa denda batean. Kiliki izenarekin argitaratu du? Bai. Somera kalean, eta zuzenean aurkeztu zuen, eta bandarekin doa. Bateria, baixu eta teklatuak eta bera. Bai. Eta, bueno, Scroll ezagutu genuen lehendabizi kantu punk bat, atera zuen lehendabizi, eta disko ez da hortik ikusi duzu, kantu beste estilo batean, eta beste pare bat kantu asko gustatu ditzaizkidan zuzenean, egiari zor. Bueno, letraetan beti bezala, inorre pelutziko ez duten letrak baditut, nik pena, gaztelerak asko gatik irabazten diolak euskarari diskoan, baina izan dire pena pertsonal bat da, baina besteri, esan nahi dut, berak horrela egiten erabaki du, eta kitxo, patxin mafiarekin bezala ez. Eta, baina, giretxoa sortu zen, jende xente gerturatu zen, gonbidapen bidez izan bazen ere, gonbidapenak bidali eta askotan pentsatzen duzu, bai ez esan, eta jendeak bat ez dela gertuko, atzokoan utxe egin zuten, eta denda kanpoan geratu zen jende pila bat. Hortaz, hori. Eta, bai, interesante dator. Guk post-back edukiko dugu Kiliki. Esan dut, urrengo astean Txinmafiak agur esaten duelako, aste bete lehenago ateratzen du justu diskoa. Eta ezakit kanturen bat ana aurkeztuko duen edo ez.
baina bueno, pentsatu horregatik, Kilikiren musika ekarri nahi izan dut. Ez da gitzu ez iruditu zaizuen. Ba, nik gustatu zait, ez dugu asko entzun, baina, bueno, esango nuke pixkat aldentzen dela, ez? Nien ez ona definitzen musika, baina, bueno, trap edo eredu batez ere digital horretatik pixkat aldentzen dela dirudi. Da, bukatu zen. Traparen zen hori orokorrean bukatu zen. Eskerrak. Niri, bai, iruditzen zait, azken aldian Euskal Herrian sortzen ari den musika hildo berdinetik doala, ez? Bai, musika urbanoa, pues hor Arrasate inguruan ditugu hainbat sortzaile. Nondik bestela? Nondik bestela, nondik ateako zen hauek bestela. Eta bertan zegoen. Bai, estilo horretako beste kantu bat, ondo. Hau denzok ekoitzi du gainera. Nork? Denzok. Bai. Tateta, Denzok. Ba, begira, oso ondo, itxarongo dugu, Chill Mafiaren agurrari, eta itxarongo dugu ere, Kiliki gure mikrofonoetan ea noiz daukagun, bitartean, albisteak, 8 heldu direlako, eta hori ere tartea egin behar diagulako. Eskerrik asko Maite, Iker eta Egoi, eta asteburuan. Berdin. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 eta 40 segundu dira, ongi etorri naiz irratira. Bertsio ofizialak gezurtatu eta Rosa Zarra ertzaintzak jaurtitako gomazko pilota batek hilzuela abatzi du Lakuako gobernuak. Zarra 1985 ekainan hiltzen Donostian pilotakada batek eragin zizkion zaurien ondorioz. Berezko heriotza izan zela esan zuen Eusko Jaurlaritzak eta 30 urteren ostean pozik hartu du erabakia familiak berandu heldu den arren, berria egunkariak jaso duenez. Euskal Autonomia Erkidegoko familien 30%-ari hilabete amaierara heltzea kostatzen zaio. Eustatek egindako ikerketa baten arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 10 familietatik 4 uste dute haien egoera ekonomikoak okerrera egin duela azken 3 urteetan. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pei, eta egunon entzuleok, 25.000 familiek ez dute etxea berotzeko sistemarik eta kontsumoak behera egin du aisia. Erropa eta elikaduraren kontsumoan 2019az geroztik 17,1 hasi da beren egoera ekonomikoa txartzat jotzen duten familien kopurua. Eneko Goiak Ramiro González Arabako diputatu nagusia berekoitzat jo du abiadura handiko trenaren lotura Gasteiztik egite aldarrikatzeagatik. Hor beste helburu batzuk daude eta helburu horiek herri ikuspegitik desde luego zalantzan jartzeko helburuak dira. Ramiro González, diputatu nagusia ere, publikoki esan zuen, bere jarrera ere goizta iruditzen zaizu? Bai. Edo ikuspegia ez da herri ikuspegia. Entzundakoa Donostiako alkatearentzat herri ikuspegia duen alternatiba Ezkio itsaso da. Eta EH Bilduk ez du gastu militarraren areagotzea babestuko eta gainontzeko eragile politikoi galdera zuzena bota die Arnaldo Otegi idazkari nagusiak ia inork uste duen Europaren etorkizunak gastu soziala murriztu eta armak eraikitzean egongote den. Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak Europako eskalada militarrari zorroztasun oso zeltzeko eskatu du. La pregunta que yo me hago y que nosotros nos hacemos es, ¿rearmarnos para hacer una guerra con quién? Cuando sabemos que esa es una guerra que nos va a llevar al colapso a nivel planetario. Segundo, ¿quién va a combatir? Y tercero, ¿no es más razonable pensar que Europa necesita autonomía estratégica, sí? Una posición de fortaleza. Espainiar Kongresuak Europako batzordearen Rearm Europe planari aurka egitea baztertu du. Parlamentariek lehen aldiz bozkatu eta eztabaidatu dute Europaren bueltako defentsa plana eta NATOren etorkizuna. BNG alderdiaren mozio batek bultzatuta. Gobernu bazkideen arteko posizio ezberdintasuna agerian utzi du bozketa honek. PSOE eta Sumar taldeek agerian utzi dituzte, beraien ezberdintasunak Kongresuan Yolanda Díazek zuzentzen duen koalizioak bat egin du BNG, Euskal Herria Bildu, Podemos eta ERC-rekin. Israelek Gazako operazioa zabaldu du eta salbuespenezkoa bada ere Isaac Herzog presidenteak Netanyahu kritikatu du, abian den operazioaz kezkatua dagoela esan du.
Gazako defentsa zibilaren arabera, 504 lagun hauetako 190 adingabeak hil dira Israelgo armadak Gazako zerrendaren aurka egindako bombardaketen ondorioz. Eta arlo ekonomikotik esango dugu Madrileko zuzendaritza gestora bat jarri duela Euskal Autonomia Erkidegoko UGT sindikatuan. Raul Artzari erreleboa emateko kontsentsu faltak bertan bera utzi du sindikatuaren kongresua. UGT sindikatuaren zuzendaritzak ezustean utzi zuen bertan bera Euskal Autonomia Erkidegoko filialak martxoak 13 eta 14an burutu behar zuen kongresua. Bertan aurreikusia zegoen Raul Artzari idazkaritza nagusian erreleboa ematea, baina kontsentsu faltak bertan bera utzi du prozesu guztia. Eta kirol kontuetan aipamen labur bat, behin-behinean, baina oraingoz nazioarteko pilota federazioak ez du Espainia kanporatu. Halere, gogor egin du Euskal Federazioaren nazioarteko aitortzaren aurka abiatu duen ekimenaren aurka. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez badu nabarmentzeko jazoerarik. Gaur goizean pare bat istripu izan ditugu, lehengoa Irunen, bat bi bat errepidean, 70 kilometroen, autopilaketak mantentzen dira, errepidea itxita mantentzen delako, desbideratzea, GI 3455 errepidetik. Eta bestalde beste istripu bat ere, Izurtzan, BI 623 errepidean, 38 kilometroan errepidea itxita dago norantza bietan, eta momentu honetan txandakako zirkulazioa ezarri da. Eguraldiei dagokionez, esango dugu, une honetan 17 gradu dauzkagula Donostia eta Baionan, 16 gradu Maulen eta Donibane Garazin, 13 gradu Iruña eta Bilbon, 11 gradu Gasteizen. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak. Giro argiagoa izango dugu ostiral honetan, naiz eta erabat lasaitzerik ez duen lortuko. Goizean goiz edo egun sentian oraindik hodei dezente izango da zeruan, bereziki lurraldearen hego isurialdean eta ekialdean, bereziki Nafarroan, eta bertan oraindik euri zaparrada batzuk izango dira, Pirinio inguruan oraindik handi samarrak izatea baztertu gabe. Goizak aurrera ginala ordea atertu egingo dutenean eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, beti ere hodeiak trinkoagoak izanik lurraldearen hegoaldean. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta geroz eta iparralderako geroz eta zeru argiago agertuko da, baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki azken orduetan berriz ere hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko da eta azken orduetan hegoaldean euri pixka bat ere izango da. Haizeak hegoaldetik zakar edo oso zakar joko du, bereziki goizean eta azken orduetan temperatura minimoek behera egingo dute, 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz antzeko kokatuko dira, Kantauri isurialdean 17 eta 21 gradu bitartean eta hego isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, kostaldean. Jarraizburua teknikan, martxoak 21 du ostirala. Burdindegi honek zelai artifizial eta konposite lurzoruko sorta handia dauka askotariko terrazetarako. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena, lorategiko ekipamenduetan, hidrogarbigailuetan, kanpoko argiztapenean. Bai, Alkainen! Orain dela 8 urte etorri nintzen Granadatik. Benetan ederra da Mariakin bizitza euskeraz izatea. Belarri prestxapa jarri nuen eta asko lagundu zidan. Bidia luzea da, baina benetan merezi da. Euskaraldia, eman izena euskaraldia.eusen. Informazioaren aria. Kontrolpean bazidurien Jaizkibeleko sua zegoela, baina goiz parte honetako sutek berriro berpiztu dute Jaizkibel mendiko sua Pasaia aldean, eta horixe da daukagun azken ordua izan ere, atzo sua hartu zuen mendi honek 30 hektarea errez zirelarik, eta Pasaiako udalak jakinarazi duenez, Hondarribia aldera zioan frontea suhiltzaiek itzali ahal izan dute, baina azken fokua gelditzen da besterik ez.
egun osoan zehar abisu hori aktibatua egongo da baso suteak izateko arriskoagatik hegoaldeko haizearen intentsitatea dela eta gaur ere hala jarraituko du. Goizeko 4etan 103 km/h haize bolada maksimoak neurtu dituzte Jaizkibel mendian. Eta haizea izan da azken ordu hauetako protagonista. Ostiral honetan ere gogor joko du haizeak Euskal Herrian. Alerta horia ezarria dago Gipuzkoa, Araba, Nafarroa, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoan. Goizak aurrera egin ala, haize ufaden indarrek behera egingo dute. Haizeak hego-ekialdetik jotzen du eta poladek 80 km/h abiadura gaindi dezakete, haizeguneak ez diren lekuetan bereziki ekialdean. Atzo ondorio nabarmenak izan zituen haizeak Euskal Herrian bertan bera gelditu baitziren 11 hegaldi eta aldirietako tren. Euskal Autonomia Erkidegoko familien 30%-ari hilabete amaierara heltzea kostatzen zaio. Eustatek egindako ikerketa baten arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 10 familietatik 4 uste dute haien egoera ekonomikoak okerrera egin duela azken 3 urtetan. 25.000 familiak egun ez dute etxea berotzeko sistemarik eta kontsumoak bera egin du aisia, arropa eta elikaduraren kontsumoan. Itxaso Leon. Euskal Autonomia Erkidegoko 10 familiatik 4 uste dute beren egoera ekonomikoak okerrera egin duela azken 3 urteetan eta 10 familiatik 3 zailtasunak dituzte hilaren amaierara iristeko. Euskal Estatistika Erakundearen arabera 2019tik gora egin du beren egoera ekonomikoa okerrera joan dela uste duten familien kopuruak eta dagoeneko 41,2 dira. Orain hobeto ikusten diren familiak ere gehiago dira, guztira 106. Gainerako 42,9 uste du bere egoera ekonomikoa egonkor mantendu dela. Hilaren amaierara iristea kostatzen zaiela uste duten etxekoen unitateak zertxobait murriztu dira, 1,2 gutxiago, baina guztizkoaren ia erena dira oraindik, zehazki 28,7. 2019az geroztik 17,1 hasi da beren egoera ekonomikoa txartzat jotzen duten familien kopurua, 26,6 arte, eta etxekoen unitateen eren batek nolabaiteko murrizketa ekonomikoak izan ditu, hau da, 1,6 igoera. Muga ekonomiko horiek aisialdian, jantzietan eta oinetakoetan etxeko ekipamenduan eta elikaduran kontzentratu dira. Zainketa medikoen murrizketak dira gutxien aipatzen direnak. Herrialde horietako ia etxe guztiek etxeko ekipamenduak dituzte, batez ere etxe tresna elektrikoak, baina 29,8 ekipamendu gutxi ditu. Kopuru hori 22 hasi da 2019tik. Gainera, familien ia 100 ikusentzunezko ekipoak dituzte eta etxe bizitzen 2,6 alegia ia 25.000 ez dute inolako berokuntzarik. Gas naturalaren eta erregai fosilen kontsumoak gora egin du Euskal Autonomia Erkidegoan 2024. Urtean. Zehazki 4% hazkundea izan du energiaren Euskal Erakundeak jakitera manduenez, ohiko erabileretarako gasaren kontsumoak 3,6 igoera izan du eta automobilgintzarako erabiltzen den erregaiek gorantzere jarraitu dute 4% emendatzearekin. Gas naturalaren kontsumoa 23.225 gigabatiora igo da, eta kontsumoa aurreko urtean baino 4,4 handiagoa izan da. Igoera hori gertatu da elektrizitatea sortzeko kontsumoak 8,4 igoera izan duelako, eta ohiko erabiletarako kontsumoa ere 3,6 igo delako. Automobilgintzako erregaien kontsumoa 4,2 igo da, aurreko joerarekin bat etorriz. Gasolioaren kontsumoan 3,6 eta gasolinarenean 8,3 izan da igoera. Gasolioak azken urteetan erakutsitako kopuruak murrizten jarraitzen badu ere Euskal Autonomia Erkidegoan errepide bidezko garraiorako erabiltzen diren erregaien 97,4 da oraindik ere. Azkenik energia elektrikoari dagokionean elektrizitate kontsumoak 1,2 igoera jasan du. Eta Eneko Goiak Ramiro González Arabako diputatu nagusia bereko hitzat jo du abiadura handiko trenaren lotura Gasteiztik egite aldarrikatzeagatik. Donostiako alkaterentzat herri ikuspegia duen alternatiba da Ezkio Itsaso. Hor beste helburu batzuk daude eta helburu horiek herri ikuspegitik desde luego zalantzan jartzeko helburuak dira. Ramiro González, diputatu bai, nagusia ere, publikoki esan zuen, bere jarrera ere goizta iruditzen zaizu? Bai.
edo ikuspegia ez da herri ikuspegia. Ramiro Gonzálezek Gasteizko lotunaren aldeko apustu egin zuen abiadura handiko trenaren Nafarroko korridorea Euskal Y-koarekin lotzeko aukera bakarra Gasteizko lotunea zela azalduz. Bada, Donostiako alkateak zorrotz erantzun dio eta herri ikuspegia kontuan harturik aukera bakarra ikusten du Goiak. Eman beharreko erantzuna ezkiotik da. Hori ez dago inundik inora ere zalantzan jartzerik. Zailagoa edo errezagoa izango da, baina hemen gauzak lortzen dira borrokatuta. Eta nik uste hori izan behar du da gure borroka. Bai Gipuzkoarena, bai Nafarroarena, eta bai Euskal Herriarena herri ikuspegi bat baldin badaukagu. Efe Albiste agentziari baieztatu diote, Arabako diputatu nagusiak harriduraz hartu dituela alderdikidea duen Goiaren adierazpenak ezin dugu antzi, aurretik ere EAJan mintzagai honek ikamikak sortu izan dituela, izan ere Gipuzkoako diputatu nagusiak Eider Mendozak ere ezkioren lotunaren alde agertu zen. Bestalde, EH Bilduko Maialen Iriartek abiadura handiko trenaren kudeak eta zentzugabekerien historia dela azaldu du sare sozialetan. Instituzio eta ordezkarien arteko eztabaida publikoaren maila esperpentikoa dela nabarmendu du. Ostegun honetan, Nafarroako enpresari talde batek ere abiadura handiko trena bultzatzeko plataforma eratu du, Plataforma para el Impulso del Tren de Alta Velocidad deiturikoa. Lobiunen ustetan, Nafarroak behar ez ezik merezi du abiadura handiko trena. Goizeko 8:04 dira. Adin txikiko migranten banaketak eta Juntsek eta Espainiako gobernuak sinaturiko dekretu berriak badirudi luzera joko duela. Eztabaida pilpilean da Euskal Alderdietako hautsak ere euren posizioak azaleratu dituzte eta espero moduan Peperen hitzek haserrea eragin dute. Aritz Santa Maria. Garridok asteazkenean dekretu berriaren kontra agertu zen, balizko dei efektu bat aipatuz. Ostegunean Javier de Andresen txanda izan da, Euskadiko PPren presidentearena. Honek adin txikiko migratzaileak aberritzea lehen aukera izan behar duela, esan du. Yo creo que la primera opción realmente que se tendría que haber tomado en este caso es la repatriación con sus familias de todos esos jóvenes. Esa es, yo creo que la primera opción, la más natural y la más conveniente para ellos. Y no sé, parece que hay gente que esa directamente la descarta y cree que es mejor tutelarlos en Europa que estén con sus familias en sus países. Yo desde luego eso no lo comparto. Elisabet Etxanobek Bizkaiko aldun nagusiak tamalgarritzat jo ditu Garrido eta De Andres Peperen buruzagiek adin txikiko migratzaileen banaketa kritikatuz egindako adierazpenak eta koherentzia eskatu die. Berak positiboa dela aitortu du, naiz eta Bizkaia salbuespeneko egoeran dagoela nabarmendu. Gu, esan bezala, salbuespeneko egoera baten gagoz. Gure errekurtsoak naiz eta errekurtso gehiago zabaldu ditugun 2023ko uztailetik ona, alan dabe, egunero etortzen dira adin txikikoak Bizkaira. Eta gure egoera, aintzat hartzeko eskatuko dugu. Migrazioaren auzia CH Bilduko koordinatzaile nagusia Arnaldo Otegik adierazi du Euskal Herriak ere Kataluniari transferituko zaion eskumena izan beharko lukeela eta adingabeen gainean eskuinak eta ultraeskuinak elikatutako markoa salatu du. Nosotros vamos a apoyar ese pacto porque desde un punto de vista somos soberanistas, somos abertzales, queremos hacer una república vasca y entonces entendemos que las políticas migratorias están mejor en manos vascas y catalanas que en otras manos. Ya sabemos que la cesión de la competencia no implica la política migratoria, pero para nosotros esto significaría que los vascos también tendríamos la posibilidad de hacer una política migratoria al estilo vasco, con un modelo, digamos, inclusivo de carácter vasco, y por lo tanto nosotros vamos a apoyar eso, primero porque es una decisión que han adoptado partidos catalanes que hablan en nombre de Cataluña y por lo tanto nosotros no hacemos más que respetar eso, no entramos al debate ideológico si Junts es de derechas o es de izquierdas. ¿Cataluña tiene derecho a regular sus políticas migratorias? Sí, Euskal Herria también. Transferentzia hori egingo balitz, CH Bilduk migrazio politika propioa babestuko luke, gaur egungoaren oso bestelakoa baita. Bain zuzen, EH Bilduk ez du gastu militarraren areagotzea babestuko eta gainontzeko eragile politikoi galdera zuzena bota die Arnaldo Otegi idazkari nagusiak. Ia inork uste duen Europaren etorkizuna gastu soziala murriztu eta armak eraikitzea izango ote den. La pregunta que yo me hago y que nosotros nos hacemos es, ¿rearmarnos para hacer una guerra con quién? Cuando sabemos que esa es una guerra que nos va a llevar al colapso a nivel planetario. Segundo, ¿quién va a combatir? Y tercero, ¿no es más razonable pensar que Europa necesita autonomía estratégica? Sí. Una posición de fortaleza, sí.
con un proyecto político que reparta la riqueza y respete a las naciones sin Estado, sí, y con un acuerdo con Rusia, evidentemente, con la otra parte que garantice la seguridad para todas las partes en Europa y nos dé paz y prosperidad. Espainiar Kongresuak Europako Batzordearen Rearm Europe planari aurka egitea baztertu du. Parlamentariek lehen aldiz bozkatu eta eztabaidatu dute Europaren bueltako defentsa plana eta baita ere Espainiar Estatuak zer egin beharko ote luken NATOrekin. Benega alderdiaren mozio batek bultzatuta guzti hau. Gobernu bazkiden arteko posizioen ezberdintasuna agerian utzi du bozketak. PSOE eta Sumar taldeek agerian utzi dituzte bereien ezberdintasuna. Kongresuan Yolanda Díazek zuzentzen duen koalizioak batekin du BNG, EH Bildu, Podemos eta RC-rekin. Galiziako abertzaleek aurkeztutako mozioak 3 puntu dauzka. Aurka egiten dio Europan defentsa gastua handitu eta armen erosketarako 800.000 milioi euro erabiltzeari, politika sozialetan eragin izango lukeen edozein gastu militarri aurka egitea eskatzen du eta Espainiar Estatua NATOtik ateratzea. Europar Batasunak berriz Ukrainari lagunduko diola berretsi du eta bitartean Ameriketako Estatu Batuek bitartikeritza lanak egiten jarraitzen dute eta Rusia zein Ukrainarekin Saudi Arabian bilduko dira. Europar Batasuneko liderrek laguntza militar gehiago eskatu diote Zelenskiri. Kaja Kaias Europar Batasuneko atzerri eta segurtasun politikako goi ordezkariak azaldu duenez, munizio gehiago jasoko du Ukrainiak. Today we are discussing what more can we do. Beraz, 5 bilioiko diru laguntza, hitzetatik benetako urratsetara igaro behar dela orain aipatu du, pozik agertu da Trumpek eman dituen berriekin, eta batez ere, Zelenski entzun ostean. Listening from President Zelensky, also getting the news and his feeling of the call with President Trump yesterday. Europak zerra hausnartu duela adierazi du, horretaz ere hitz egin dute eta Ukraina laguntzeaz gain defentsan gehiago inbertitu behar duela diote. Berrarmatzea ezinbestekoa da eta Europak gehiago inbertituko du, hori erabiltzen dute argudio Errusiaren kontra egiteko, holaxe dio Karasik. So we should at least start to have a really concrete step, not only words, but also in deeds that we are helping Ukraine right now, because the stronger they are on the battlefield, the stronger they are behind the... Aurreratu du moduan, heldu den astelenerako martxoak 24 Ameriketako Estatu Batuek Riaden biltzeko deitu ditu Errusia eta Ukraina. В цілому, я вважаю, що була успішна зустріч. Мало того, я вважаю, що... Banatuta eta Ipar Amerikarren bitartekaritzarekin burutuko dira bilera hauek Zelenskik aurreratu duenez. Goizeko 8:21 beste gatazka edo sarraski bati ere begira da eskaini beharra diogu, izan ere Israelek Gazako operazioa zabaldu du eta salbuespenekoa bada ere Isaac Herzog presidenteak Netanyahu kritikatu du, abian den operazioaz kezkatua dagoela esan du. אלפים רבים של צווי מילואים כידוע חולקו בזמן האחרון. Kritika horietaz gain, errealitate gordina da, Gazako defentsa zibilaren arabera, 504 lagun, hauetako 190 adingabeak hil direla, Israelgo armadak Gazako zerrendaren aurka egindako bombardaketen ondorioz. Hamaseko Filastin egunkariak jakitera eman duenez, erasoak Gazako zerrendako hainbat gunetan izan dira. Hildakoen balantzeak gora egitea espero da, izan ere aipatu edabideak azken orduetan jakinarazi duenez, gutxienez 50 desagertu daude Israelgo aireko indarrek suntsitutako etxe bizitzen hondakinen azpian. תקיפת חיל האוויר נגד מחבלי החמאס הייתה רק הצעד הראשון. Israel Katz defentsa ministro sionistak erabateko txikizioa iragarri du eta palestinarrak euren etxeetatik kanporatuak izango direla berriro gehitu du. Eurek esandako guztiaren men eginezean Gaza erabat txikituko dutela diotela Bibek. ישראל תפעל בעוצמות שעוד לא הכרתם. קבלו את עצת נשיא ארצות הברית. תחזירו את החטופים ותסלקו את החמאס. Gernika Palestinak berriz, larunbat honetarako Donostian deituriko premiazko manifestazio aurkeztu du, Gazan genozidioa berri hasi dela eta nazioarteko komunitateari Israel geldiarazteko deia egin diote.
2023ko urriaren 7 ostean Israelek Gazan piztutako genozidioaren aurka mobilizatu zen munduko lehen hirietako bat izan zen Donostia, eta berriro hartuko du aurrea, asteartean bombardaketak berriz hasi diren honetan Israelgo armadak su-etena hautsi ondoren. Su-etenaren bidera itzultzeko Palestinako herriaren eskubideak bermatze aldera. Hau da, Palestinak lurra, justizia eta bakea izan ditzan. Mobilizazioa ostegun honetan aurkeztu dute Sauesen dagoen bakearen usoaren aurrean. Bertan amaituko da larunbat honetako martxa bulebarretik abiatuko delarik 5:00 leloa zorrotza izango da. Israel su-etena orain. Informazioaren aria. Goizeko 8:24, arlo ekonomikoari dagokionez nabarmenduko dugu Madrileko zuzendaritzak gestora bat jarri duela Euskal Autonomia Erkidegoko UGT sindikatuaren buruan. Raul Arzari erreleboa emateko kontsentsu faltak bertan behera utzi du sindikatuaren kongresuare. UGT sindikatuaren Madrileko zuzendaritzak ezustean utzi zuen bertan behera EAEko filialak martxoaren 13 eta 14 burutu behar zuen kongresua. Bertan aurreikusia zegoen Raul Arzari idazkaritza nagusian errelebo ematea, baina kontsentsu faltak bertan behera utzi du prozesu guztia. Eta erreleboak ere badatoz Euskal Portuetarako. Hain zuzen, Izaskun Goñi ekonomilari Nafarra izango da Pasaiako portuko presidente berria, kargori betetzen duen lehen emakume izango delarik. Joaquin Telleriak 2020ko urrian eskuratu zuen postua eta erretiro hartzeagatik utzi du kargua Lakuako gobernuak ohar baten bidez jakinarazi duenez. Errelebo hartuko dion Izaskun Goñi Iruñean jaio zen 1972an ekonomia lizentziatua da eta nazioarteko enpresa zuzenbideko masterra du Pauko Unibertsitatean. Horrez gain, kudeaketan, digitalizazioan eta teknologia berrietan prestakuntza du eta 4 hizkuntza menperatzen ditu: euskara, gaztelania, ingelesa eta frantsesa. Datorren astearteko gobernu kontseiluaren bileran izendatuko dute Pasaiako portuko agintaritzaren presidente berria. Eta gogora ekarriko dugu ere, Ricardo Barkalak aste honetan esan zuela Bilboko portuaren zuzendaritza utzi egingo zuela. Beno, ezagutu dugu zein izango den bere ordezkoa. Imanol Pradalesek Iban Jimenez hautatu du etorkizunean Bilboko portuko presidentea izan dadin. Jimenez egun Bizkaia Talenteko zuzendaria da. Kirol aria naiz irratian. Behin-behinean bada ere, baina oraingoz Nazioarteko Pilota Federazioak ez du Espainia kanporatuko. Hala ere, gogor egin du Euskal Federazioaren nazioarteko aitortzaren aurka abiatu den dinamikaren aurka. Jon Telleria. Abenduan aitortu zen Euskal Pilotaren Nazioarteko Federazioak Euskadiko Pilota Federazioa deritzona berekide gisa nazioarteko ofizialtasuna ekarriz. Espainiakoak ez du erabaki onartu nahi izan eta auzitegitara jo du. Jarrera horrek arriskoan jarri du Espainiako Federazioa bera eta ostegun honetako batzarrean kanporatzea izan du aztergai Nazioarteko Federazioak. Azkenean ez da halakorik izango oraingoz. Izan ere bere erabakiaren berri ematen duen oharrean nabarmendu du Nazioarteko Federazioak behin-behineko erabakia dela. Espainiako Federazioari nazioartekoak antolatutako lehiaketetan parte hartzen utziko dio kirolari guztiak babestu asmo dituelako. Sortu den egoeraren ardura egungo eta bere aurreko Espainiako Federazioko presidenteena dela dio nazioartekoak. Biek ausarkeriz edo arinkeriz jardun dutela dio, gazteleraz temerario adjektiboa darabil. Euren errarekin pilotariei egoera itogarria eragin diela deitoratu du. Izan ere, Espainiako Federazioak hartutako ukazio bidearen eraginez, amateur mailako txapelketa garrantzitsuenetik kanpo geratzekotan izan dira Nafarroako Federazioan dauden pilotariak. Azkenean, Euskadiko izena daraman Euskal Autonomia Erkidegoko Federazioaren eta Nafarroakoaren artean adostasuna lortu zuten Grabni txapelketerako. Azken honek, Euskal Federazioaren aitortzaren zilegitasun osoa azpimarratu ostean. Errixako Federazioak ez zuen halakorik egin, Espainiakoarekin lerratu zen, eta urteko txapelketa nagusitik kanpo geratu dira bere pilotariak. Egoera korapilatsuak sortuko dira oraindik, eta adibidez, Nafar pilotariak egoera zailean gera daitezke.
Maiatzaren 31an Gernika Nazioen Liga izango da. Bertan, Euskal Federazioaren eta Espainiakoaren arteko partidak ikusi halko dira. Norekin parte hartuko duten nafarrek? Baliteke teknikoki Euskadiko izena daraman federazioarekin parte hartzeko aukeraren bat irekitzea. Bestela, Espainiakoarekin aritu beharko lirateke. Eta hala egingo aldute, azken urtean dinamika indartsua sortu da pilotarien artean Espainiako eta Frantziako federazioekin lehiatzeari uko egiteko. Iazko abenduan lortutako aitortzak bide berria ireki du Euskal Selekzioen ofizialtasunean eta urratsez urrats ikusi beharko da orain nola urratzen den bide berri hori. Frontoian geldituko gara eta esango dugu palistek grebara joko dutela martxoaren 21ean. Ez dute akordiori lortu Impala enpresako kudeatzaile berriekin eta greba egingo dute. Gaur bertan ondorioz ez dute jokatuko gaur bertarako aurreikusia zegoen Urrezko Pala Pro Txapelketako 5. jardunaldia. Goibelategi, egunon. Egunon pegi, egunon entzule guztiak. ELA sindikatuak hause jakinarazi du martxoaren 21ean gaurko egunez Impala enpresako pilotariek greba egingo dutela enpresaren eta aldundiaren utzikeriaren aurrean, bi lankideren kaleratzen aurrean. Bilera saiakera askoren ostean Ibai Perez eta Iker Gordon palisten kaleratzen ondoren heldu da greba. Ez Impalak, ez aldundiak zerbitzuaren azken arduradunek alegia, ez dute inolako konponbiderik ematen, azaldu duten Iñaki Urrutia entzungo dugu. Ondino ez gara akordio batera heldu, eurek esan digute asteartean bezala, eure hitzetan konfiatzeko, gu ez dugu eure hitzetan konfiatzen, inolako propuesta barik etorri dira, eta orduan arazora ondoio hor dau, huelga altxatzeko proposamena egin digute, baina gu ikusi dugu ez dagoelako inolako bermerik eskatzen duguna lortzeko, eta horregatik huelga hor jarraitzen dau. Gauzak horrela, ELAk adierazi du palistek elkarretaratzea egingo dutela martxoaren 21ean esan bezala gaur bertan Mungiako Matxin Enparantza plazan pilotalekuaren aurrean. Josu Urkijo Impala enpresako kudeatzaile berrietako batek Euskal Telebistari adierazi dio zaila ikusten duela akordio batera heltzea pilotari batzuen jarrera ikusita. No ha sido fructífera. Nosotros les hemos planteado, al igual que el martes, somos propietarios de la empresa desde el martes, no nos ha dado tiempo a poder analizar todos los contratos, convenios, etcétera, etcétera, que tiene la empresa. Les hemos solicitado que nos den unos días para poder analizarlo y su negativa sigue ahí. Asteartean Impalaren eta palisten arteko batzarra egin zen, baina batzarrarekin beharrean beste bilera mota batekin topatu ziren. Ordura arte enpresa kudeatzen zuen Jose Ramon Garaik jakinarazi baitzien Dan Nekol palista eta Josu Urkijo bera jabetu zirela elkarteko partaidetzaz. Palistak harrituta geratu ziren eta bi egun beranduagorako batzarrera gonbidatu zituzten kudeatzaile berriak. Ondoren Iñaki Urrutiak gaineratu zuen Josu Urkijok egoera zen azaldu ziela. Azalpenak jasota palistek kudeatzaile berriei esan zieten haien artean hitz egingo zutela eta atzoko bilerara gonbidatu zituzten. Palistek eskatzen zuten Impalak bere betebeharrak bete ditzala enpresak lizitazioarekin jarraitu bitartean. Horrez gain kontratua amaitzea duten palisten kontratuak luzatzeko eskatzen zen Bizkaia pilotalekuaren lizitazio berriekin arte. Adibidez, Ibai Perezen kontratua martxoaren 30ean amaitzen delako eta Impalak iragarri zuen ez zuela bizkaitarrari kontratua berretzeko asmorik naiz eta azken hilabetetako pilotarerik onenetarikoa izan. Iker Gordoni apirilaren batean bukatuko zaio kontratua eta Esteban Gaubekaren kontratua ere apirilaren erdialdean amaitzekoa da. Gauzak honela eta irtenbiderik gabe momentuz palistek grebara joko dute gaur bertan. Kirsti Coventry gerilarioi Zimbauarra nazioarteko batzorde olimpikoko presidente izendatu dute Grezian egindako goi bileran eta Thomas Bach alemanak utzitako lekukoa hartuko du ekainaren 24tik aurrera kirolari transgeneroen aurkako jarreragatik ere nabarmendu da azken aldian. Kirsti Coventryk bi marka hautsi ditu aldi berean nazioarteko batzorde olimpikoko lehen emakumezko presidente izateaz gain Afrikarra den lehena ere badelako. Coventryk 41 urte ditu, Zimbabweko gutxiengo zurikoa da igerilari bezala. 7 domina olimpiko irabazi zituen, tartean urrezko bi, era berean gaur egun Zimbabweko gazteria eta kirol ministro da. They know who I am and what values I hold dearly, and it wasn't just about being a woman or being from Africa. I'm so grateful that
Coventryk eskertu du bere jatorria eta emakumea izatea zarago, kirol esparruan egindakoa eta oraindik egiten duena baloratu dutela. Coventry gai izan da hainbat sektoreren babesa lortzeko, emakume bat presidentetzan ikusi nahi zutenen babesa Afrikar ordezkariena, baina baita aurreko presidente Thomas Bach alemaniarrarena. Hasieran ez zegoen kinieletan Coventry, baina azken aldian kontsentsuko hautagai bezala agertu da eta lehen itzulian aukeratu dute Greziako Costa Navarinon egindako bozketan. Zimbabwearrak 49 boto lortu ditu, Juan Antonio Samaranch katalanak 28, Sebastian Coe britainarrak 8, Morinori Watanabe japoniarrak eta David Lapartient bretoiak 4 boto eta Johan Elias suediar britainarrak eta Faisal Al-Hussein jordaniarrak 2 boto. Afrikarra eta emakumea bai, baina oso kontserbadore ere omen da Kirsty Coventry. Kanpainan emakume transgeneroek emakumeen lehiaketetan parte hartzearen aurka agertu da besteak beste. Guzti hauekin aditzen gara, eskerrik asko Goi. Gero arte. Zure festetarako, txosnarako edo antolatzen ari zaren jaialdirako edalontziak enkargatu dituzu? Ez utzi azken unerako. Ekolobaso, zure edalontzi serigrafiatuak, Euskal Herrian egindakoak, tailer propioa, azkartasuna, konpromisorik gabeko aurrekontua, 615 756 607, ekolobaso.com. Historiak idatzidako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz irratian. Informazioaren aria. Musikaria, Iker Gurrutxaga. Gabonanari, zer moduz? Kaixo, ondo, gusto. Beñat Rodrigo, Kiliki Fresko, egunon. Haupa, egunon. Kaixo, Beñat, zer moduz? Haupa, Iker, ondo, amentxe. Kaixo, Leire, egunon. Ikusi eta entzungo zenuten, bideo sare sozialetan ziur asko, eta esango dugu, zoritxarrez, agortu dira musikariaren 1000. saioa zuzenean ikusteko sarrerak, baina ez kezkatu. Hala nahi duen orok, naiz.eusen streaming bidez jarraitu ahal izango du ekitaldia. Heldu den asteartean izango du Iker Gurrutxagak gidatutako musikaria saioak bere 1000. zuzenean eta Donostiako Dabadaba aretotik egindako saio berezia izango da. Eren egun jarri ziren denen eskura bertaratzeko gonbidapenak, baina egan egin dute eta foro kontuak tarteko dagoeneko ez dago horiek eskuratzeko aukerarik. Baina egun handia izango da eta horregaitik Naizek zuzenean eskainiko du emanaldi berezia eta Naiz irratian ere jarraitu ahal izango duzue. Bi arrazoirengatik izango da berezia batetik, musikariaren beraren 1000. saioa izango delako, aurrez ikusi gabeko emanaldiak izango dira, elkarrekin ariko baitira Olatz Salvador eta Olai Intziarte batetik, Izaro Andres eta Gartxotu Unsain, eta Lide Hernando eta Iker Lauroba. Azken orduko sorpresaren bat ere izango da. Bestetik emanaldi berezi hori baliatuko du Naizek egitasmo berri bat iragartzeko. Adiberez, seinaleari. Zer moduz? Kaixo, Gabon, oso ondo. Agurtu ezagun, Ana Arzuaga Berde Prato, egunon. Egunon, kaixo. Zer moduz? Oso ondo. Kaixo, Pello, zer moduz? Kaixo, ondo, plazerra, ikarzuk hemen izatea. Arratxaldean gorka urbizu. Arratxaldean bai berdin. Zer moduz, abe? Ongi, oso ongi. Urduri xamar, hemen elkarrizketa emateko prest, eta, bueno, eskerrik asko gonbidatzagatik eta bide nabar bazorionak garari, 25 urte hauengatik, eta beste asko etorri daitezela.
aldiz entzun izan dut hori. Banekien inun ere zela, arantzarik gabeko larrosarik. Sarko hori zen oain goxoran, Lambrua zen orain argi. Min eman badizute zaratu goguan, ez dut inoren kalte izan nahi. Orain ondo nabil, zatoz nirekin. Sargori zen oain goxoda, Lambrua zen orain argi. Min eman badizute zaratu goguan, ez dut inoren kalte izan nahi. Orain ondo nabil, zatoz nirekin. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi, Basauri aldera jo beharra dugu, eta zehazki San Fausto kalera. Eraldaketa aurre ikusten da, inguru honetan, eta espero dena da, San Fausto kaleko 5, 7, 9 eta 11 etxe bizitza eraikinak eraistea urte honetan, ondoren etxe bizitza berriak eraikitzeko. Hiri berroneratzeko planaren garapen fase berri honek bere ondorioak izan ditu. Eta hor, kaltetuen artean, bada Trintxera Kultura elkartea izan ere. 40 urteren ostean, elkartea hustu eta udalak kaleratu dituztela salatu dute. Gehiago jakiteko gurekin da, Olatz Laparra Trintxera elkarteko kidea, egunon? Egunon, bai. Bueno, jakin nahi dugu, zer gertatu da, nolatan bukatu du Trintxera Kultura elkartea kalean? Bueno, zuk esan duzu bezala, azkenean Peruren inguruko
berrantolaketa plan baten ondorioz, San Fausto kaleko hainbat etxe bota behar dituzte. Orduan, hainbat bizilagun artean, gure elkarteak kaldertu artean gertatu da. Bitzia da, eta normalean alde zaharrak eta eraiki historikoak mantendu eta birmolatu egiten dira, baina Basaurin ez. Basaurin erabakin da bada dana botatzea eta berekin berriak egitea. Orduan prozesu horren barruan, guk gure elkartea galdu egin dugu. Orain dela 2 aste ustarazi egin zuten, udal brigada baten eskutik, eta geroztik kalean gara. Horre, udala, jakin dugu ere, lokal hau zer zen elkartearena, udal jabetzakoa, baina horre erabilera publikoa duten lokal hauetako bat? Elkartearena zen. Elkartearena zen, jabet pribatu bat zeukan, gu alokairuan geunden, kontua izan zen, Peru honen inguruan, hasi zirenean kudeak eta lanak egiten, bizilagunak kaleratzeko eta gube kalean izteko, udalak enpresa publiko baten bitartez, gurekin harremanetan lotu zen, diru eskaintza bat eskainiz. Ustarazi hori erresteko, gure aldetik ezetza jaso zuten, eta guk ez dugu dirurik nahi. Guk behar duguna da, gure proiektua, oin arte egin izan dugun bezala, aurrera ateratzeko espazio bat, eta horregatik, udalari ari gara eskatzen infrastruktura bat proiektu guzti horiek garatzeko. Horre, zuek ez ezik, ere antzeko egoeratan ere badaude, 11 familia okerrez banago. Hori da. Zurineko iketxea, hirigintzarloko zinegotziak esan zuen, etxe bizitza horien legezko okupatzaileak diren aldetik ez dugu inor kalean utziko, familiei dagokienez. Ez dakit, egonda aurrera pausorik edo, zentzu honetan? Ez, familia horiek badaukate baita ere, etxe bizitzak usatzeko epe bat, eta epe hori betetzen danean, imaginatzen dut, gure lokala bezala, brigada bat eroango dutela, imaginatzen dut betere, polizia municipalez edo ertzeniaz babestuta, bortizkeriz ustarazteko etxeak, eta familiak kalean eatuko dira, eta momentuz ez daukate alternatibarik edo beste aukerarik bertatik juteko etxe municipal batzuetara edo donora. Horre, ez dakit, baina atentzio deitzen duena da, alokairuan egonikan, zer gertatu da, eraikinaren jabeak eta udalak akordio bat propioki egin dutela? Bai. Azkenean, jabeak udalarekin akordio bat egin duk, erratzen dena da, jabe horrek bazeuzkan kontratu batzuk, firme mantentu zirenak, eta udalak, udale enpresa baten bitartez, harremanetan jarri da interlokuzio lanak egiten, eta hor diru eskaintzak egin ditu, kontratu horiek bertan bera usteko. Ordune, bai bertako lagunek eta bai gure elkarteko kidek, ez esan genion udalaren eskaintzari. Horre jakine dugu, aukerarik izan duzue eraikina eta zuen lokalaren jabearekin hitz egiteko? Bai, eukik genuen, eta bere aldetik ez zeukan inongo asmorik gu bertan mantentzeko. Berak ja, bazeukan bere akordio propioa udalarekin, eta, hortik aurrera, ez zan bere ardura, udalaena baizik. Orduan, klaro, berarekin akordioa egin ostean, gauza hitz egiteko aukera izango dugu. Batez ere, berak ez duelako nahi izan. Orduan, berak ere ez baldin badu horre sartu nahi, zer gertatzen da? Berak ere eraikina udalari saldu diola? Hori da. Orduan. Hori da, akordioa berak udalarekin horrela zedeko. Berak etekin ekonomiko bat lortu dau, eraikin horiek zarrutak zudelako, eta Peruren ingurua, bertan bera bota barzirelako, eta ja, ez zaioa sola bertan geratzen garen hone historioak edo proiektuak. Naiz eta, jende asko bertan bizitzen jarraitzen dauzen.
hori da, hain justu atentzioa deitzen duena, hori bera da, etxe bizitza pribatu bat, non alokairua dagoen, hor, atentzio deitzen du, kontu pribatua delarikan, azkenan udala dela zuei diru eskaini dizuena, txokoa uztearen truke, eta propioki orain artean zuen maizterra, zuen etxeko jabea izan dena, joan egin dela. Bai, alase da. Hor, hain justu, eskaerak helarazi dizkiozue Basauriko udalari, zeintzuk dira hauek? Gure eskaerak da aukera bat planteatzen mahai gainean. Hau da, guk 40 urte hauetan lokal bat eduki izan dugu, bertatik dinamizatzeko hainbat eta hainbat gizarte eragile desberdinek dauzkaten borrokak, bai antimilitaristotik, bai ekologismotik, bai feminismotik, edo eta, bazterketa sozialaren kontrako borrokaren aldetik. Orduan, oin ez dekogu leku propio bat borroka horiek garatzeko, kalean geratzen gara. 40 urte hauetan aipatu beharra da baita ere, ez diogula inongo erakundeari ez euro bat, ez peseta bat bera bezez eskatu, ez dugu inongo diru laguntzarik eduki, erabat autonomoak izan gara, eta Basauriko herriari hornidura bat eman diogu, non edo nork edozin borroka garatzeko aukera izan dagoen, edo biltzeko, edozin ekitaldi ospatzeko. Oin kalean geratzen garenez, udalari eskatzen diguna da alternatiba bat, aukera bat emateko, badakigu lokalak badauzela herrian, lokal municipalak, eta indefensio egoera horretan geratu garen heinean, udalari eskatzen diogu hori lokal bat eukitzeko aukera, nahiz eta izan lokal publiko bat. Hain justu hori bera ere, ohikoa da Euskal Herriko beste herri askotan, elkarteek jardun ohi dutela, udalaren eta herriaren jabetzakoak diren lokaletan, noizbait, 40 urtetan askorako izango zenuten, noizbait pentsatzen dut ikusiko zenutela halako lokalen garapena, ez dakit, zentzu horretan, hitz egin izan duzue udalarekin aukera horri buruz, zein izan da beraien erantzuna? Eskorra izan da. Eureke dioten arabera edozein elkarte bezala erregistrora jo behar dugu, gure eskaera egiteko, eta hortik abiatuta, aztertuko dituztela aukerak zentzuk diren. Kontua da, gure egoera ez dela egoera arrunt edo normal bat, eta horretarako adibide garbi bezala beti izaten duguna. Edozein elkarte baldin bagara, zergatik guri diru eskaintza zehatz bat egute eta gainontzekoei ez diete horrelako eskaintzarik egiten. Dago udalak badakiela gurekin arazo bat sortu dauela, eta gainera herrian ezaguna garela. Orduan, zeo zergatik izan dute, oin euren burua zuritu nahi dute, baina arazoa mahai gainean jarretzen dago, eta espero dezagun, amentik itzira, udal gobernu batzarrekin biltzeko aukera ukitzea, alternatiba edo joartera bat bilatzeko asmoz ikusiko dugu. Horre, bestelako operazio urbanistikoetan ere, egiten dena bada ere, demagun, behin-behineko lokal bat bilatu, udalak hori ordaintzen du, zuek bertara joaten zarete, eta gero behin hirigintza plana guztiz betetzen denean, eta etxe bizitza berriak egiten direnean, bertako lokal baten lagapena. Aukera hori mahai gainean egon da? Gure aldetik proposamena egon da udalak oen arte ez digu baietzorik emone aukera horri, baina guk momentuz ikusten dugun aukerarik errezena izan daitekela, baina badiotxut, euren aldetik jarrera neko eskorra da, eta biltzeko arazoak jartzen diguten einean, zaila izango dela uste dut horrelako akordio batera llegatzea. Jakin dezakegu, zenbat diru eskaini duen Basauriko udalak? Bai, 5.000 euren guru. Xetasun guzti hauekin gelditzen gera, eskerrik asko, gurean izateatik, Olatz Laparra, Trintxera Kultura Elkarteko kidea. Ondo segi? Ni esker, arte, bai, agur.
zure ate ondoan. Baluzaz, eragileak eta bereziki Euskararen bueltako entitateak bildu dituen etxe batek ere agur esateko unea heldu zaio. Izan ere, euskalgintzaren erreferentzia handia izan da Senpereko Larraldea etxea eta ateak itxiko ditu laster. Bertsularien Lagunak elkartea da, bertan gelditzen den azkenekoa eta bakarrik izanik lekuz aldaketzekotan dira. Hain justu, Euskal irratietan hitz egin dute etxe honi buruz eta bertako jabearekin hitz egin dute. Guk ere bere garaian aukera izan genuen berarekin hitz egiteko. Hain justu, bertan Andoni Iturriotzek erosi zuen etxea Parisetikan bueltatu zenean, luzaz bertan lan egiten ibili ostean. Etxea ikaragarria da, ikusgarria, baina biziaren poderioz Andoni Iturriotzek bere etxea, bere ondorengoei pasa eta bestelako bideetan kokatu da patua. Euskal Irratietan jaso dute xehetasun guztiak. Euskararen, euskal kulturaren eta arteen oantzea izan da Lajaldea urte luzez, Andoni Iturrioz mezenasak eraiki duen burbuila berezi bat. Oiartzunen, sortu eta Parisen egin zuen lan luzaz, Lajaldea nola eskuratu zuen esplikatu digu. Anaiari erosin nion hau, eta ez nekien zer egin. Bino pena ematen zidan, kanpotiar bateri ustea. Eta nire lehenbiziko ideia zen anaiari erostea, beno etxea berritzeko, bino lehengo arkitekturakin gisa, atxikita, hau dena atxikita. Eta ibili nintzen 15 bat urte biltzen baserriko tresnak, orga, goldiak eta gurdiak eta museo txiki bat egiteko. Eta izautzen nuen nire adiskiden alabak, Joana Mendiburu eta Leire eta horiek. Eta Joana gaztetxoatzen, ez dakit, izango zituen 8 bat urte edo 19 urte. Eta behak errantzian, baina zerraitek ez diozu bertsolariari txoko bat uzten. Nigo otik bertsolzalea naiz da. Eta hala egin nuen, lehenbiziko elkartea hori zen. Ondutik Andoni Iturrioz hasi zen artisten obrak erakusten Lajaldean eta erakusketek arrakasta bildu zuten. Pila jende nahi zuten erakusketak egin dugu, nik errango nuke 18 bat urtero 4-5 erakusketa. Gehienak ziren kanpotiarrak, erretreta hartuz, eta uste zuten artista zirela, eta nik doainik egiten hori dena, eta hartzen zuten tokia egiteko, baina ez zuten bakarrik erakutsi nahi, baina saldu nahi ere bai, eta nora nire helburua zen laguntzea gure hizkuntza, maite dut euskara. Ez nuen Euskal Herrian ikasi, nik kanpoan ikasi nuen, baina haitakin eta amakin. Eta orduan pentsatu nuen, 18 urte pasata gero, ez nuela gehiago jarraituko erakusketak egiten. Sartu zen antzerki talde bat, eguzkilore, sartu zen aurrokekin, zinema ere bai, Gaztibeltza, baita integrazio batzordea eta 10 bat. Gaur egun Lajaldean gelditzen den azken elkartea da Bertsularien Lagunak, udauntan lekuz aldatuko dute, 20 urtez egon dira bertan, Ainhoa Elizondo langileak errandigun bezala. Bai, etxe berezia da eta izan da kultur eta euskararen inguruko ekintza askoren sehaska bat, ez? Beraz, Andoni Iturriozek etxe hau eskuratu zuen, eta orain dela 20 urte, Bertsolarien Lagunak elkartea izan zen lehen elkartea hemen plantatu zena, bere egoitza izan du azken 20 urtetan hemen, eta bai, Andoni Iturrioz bezalako pertsona gehiago beharko lituzke euskal kulturak egia esan, zeren ekarpen izugarria egin dio, etxe hau elkartei utzirik eta bera ere kudeatzen ibili izan da bai. Eziste bakrik egon hemen hainbat urtez, jendea pasa da, elkarteak pasa dira? Hemen elkartea hainitz pasa dira, ez nuke inorraztu behar. Azken urtetan hasteko Gaztibeltza izan da hemen,
integrazio batzordea baita ere, gau eskola, AEK, aurrok, abesbatza, gero hemen antolatu izan dira atxa poesia, 1609 elkartea, eta antolatu dira amarnaka erakusketa, musika manaldi, antzerki manaldi, bertso saio ugari, txapelketa, bertso saio musikatu, hitzaldi, denetarik izan da hemen. Txalaparta ikastaroak ere, zerrenda luze bat egiten halko genuke egiarran. Olako lekuak faltan botako dituzte elkarteak? Dudari gabe, izugarrizko utxune utziko du, eskas bat nabarituko da. Ez bakarri Senpere herriarentzat, baizik eta esango nuke lurraldearentzat, eta Euskal Herriarentzat ere, bai. Urrun joan gabe, guk Euskal Herriko bertsozale elkartearen azken batzar orokorra hemen egin dugu, eta ez da lehen aldia, eta bai, Euskal Herriak galduko du leku mitiko, kutxun eta konprometitu bat. Ni duela 2 urte eritu naiz, eta infernu bat izan zen niretzat. Ez nuen errentik kobratzen doainik egiten egitenak, gastoak ere erdiak sakelatik ordaintzen nuen. Baina gero pentsatu nuen, ez nintzala betiko, eta orduan egitenak transmisioa egin behar nuela semeakin, dakizun bezala gurasuan bideak ez dira beti aurrenak, eta orduan ezin nuen utzi semeari animaleko gasto horiek, eta orduan pentsatu nuen poliki galetzea jendeari alde egiteko. Eta guain aldengo dute bertsolariak. Pena handia dut, nik 80 urte ditut, ezin dut jarraitu, semeak beste bideak baituzte, eta orduan pentsatu nuen itxi egin behar nuela. Gero aurrak ez dakit zer egingo duten. Hemen, egia erraiteko, Senperen etzen hainitz gune entzuten zela euskara, eta denak euskaraz egiten zuten, eta ez bakarrik bertsolariak, baina hemen izan dira AEK-koak klasek ematen, bizia zen, arro nahi zonekin, niretzat poz handi bat izan da. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 ongi etorri, naiz irratira entzule suhiltzaileek itzaltzea lortu dute, ostegun arratsaldean Jaizkibelen piztutako sutearen azken fokua. Salva Badiola, egunon. Egunon, Peieta, egunon entzuleok. 30 hektaria inguru erre dira, batez ere pinuak, Talaia izeneko eremuan piztu den suak, suaren ondorioz. Hego-haize bortitzak sua itzaltzeko lanak zaildu dituen arren, kontrolpean dagoeneko Hondarribia alderazioan frontea. Egun osoan zehar abisu hori aktibatuta egonda, ostegunean baso suteak izateko arriskuagatik, hegoaldeko haizearen intentsitatea dela eta gaur ere hala jarraituko du. Goizeko 4etan 103 km/h haize bolada maksimoak neurtu dituzte Jaizkibel mendian. Eta bestalde Londreseko Heathrow aireportuak egun osorako itxita egongo dela iragarri du Jaieseko erresuma batuan kokatzen den Jaieseko azpiestazio elektriko batean izandako sutearen ondorioz. Londreseko suhiltzailean sareak adierazi duenez, aireportura ez joateko eskatu diate bidaiariei eta konpainiekin harremanetan jartzeko gomendioa egin diete informazio gehiago lortzeko. Heathrow aireportuako hartarazi du gainera aldaketa nabarmenak izango direla datozen egunetan gertu dagoen azpiestazio elektriko batean piztutako sute baten ondorioz. Fidrak 24 hegaldiaren jarraipen zerbitzuek isa kontuan emandako datuen arabera 1350 hegaldi baino gehiagotan izango dute eragina. Hala ere entzuleok egon zaitezte lasai gure aeroportuek ez dutelako horren eraginik nabarituko. Egunaren nondik norakoak aipatzeko ere gurekin da, Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon Peieta, egunon entzuleok, ostiralau martxoak 21 arrazakeriaren aurkako eguna dugu eta horren arira manifestazioak espero dira hiriburuetan gaurko egunean zehar. Gainera, Nafarroako SOS arrazakeriak urteroko txosten aurkeztuko du, salaketak ere kontzentrazioa egingo du Iruñan preso atzerritarren eskubideen alde,
Eta jarraituko dugu kontzentrazioen berri ematen, hain zuzen ere ELA eta LAB sindikatuek eta kontseiluak deitu dute beste bat Gipuzkoako eta Bizkaiko aldundien aurrean, hizkuntza politikan atzerakada ikusten dutela eta. Basotik Fundazioak zuhaitz landaketak egingo ditu gaur nazioarteko zuhaitz egunaren harira, gainera ingurumen aipatu dugula Gasteizek isuri gutxiko eremuaren ordenantza onartuko du udal plenoan, eta bestalde lurralde kohesioko kontseilariak Burlata, Uarte eta Sarriguren konektatuko dituen bidegorriaren lanen amaiera bisitatuko du. 50.000 herritar inguruk erabili ahalko dute gune hori. Beste kontu bat, ostiral honetakoa dela Hondarribiko surf monitorearen epaiketaren azken eguna, eta amaitzeko peli mundu mailan azken egunotan ezinbestean egiten ari garen bezala Gaza eta Ukrainara begiratuko dugu. Guzti hauekin geldituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez badugu nabarmentzeko jazuerarik? Gaur goizean Irunen egon den istripua gaitik, errepidea itxita dagoen bat bi bat errepidea 70 kilometroa, autopilaketak daude errepidea itxita mantentzen delako, desbideratzea 3-4-5 errepidetik. Eta bestalde hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda, Andoainen Irungo norantzan, N1 errepidean 446 kilometroan, errei bat itxita dago, ibilgailua errepidetik kanpo dagoeneko, baina autopilaketak mantentzen dira. Eguraldiaren iragarpena jasoko du ere, Iker Ibarluzea. Giro argiagoa izango dugu ostiral honetan, naiz eta erabat lasaitzerik ez duen lortuko. Goizean goiz edo egun sentian oraindik hodei dezente izango da zeruan, bereziki lurraldearen hego isurialdean eta ekialdean, bereziki Nafarroan, eta bertan oraindik euri zaparrada batzuk izango dira, Pirinio inguruan oraindik handi samarrak izatea baztertu gabe. Goizak aurrera ginala ordea atertu egingo dutenean eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, beti ere hodeiak trinkoagoak izanik lurraldearen hegoaldean. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta geroz eta iparralderako geroz eta zeru argiago agertuko da, baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki azken orduetan berriz ere hodeiak ugarituko dira, zeru estaliko da eta azken orduetan hegoaldean euri pixka bat ere izango da. Haizeak hegoaldetik zakar edo oso zakar joko du, bereziki goizean eta azken orduetan, temperatura minimoek behera egingo dute, 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz antzeko kokatuko dira, Kantauri isurialdean 17 eta 21 gradu bitartean, eta hego isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, kostaldean. Usurbil bizi. Gozatu zumetaren muralaz, artelanez betetako kalez, murgildu gerraren memoria ibilbidean eta Usurbilgo sagardoaren kulturan. Ezagutu Elizako organo eta arloju paregabeak, kontsultatu bisita gidatuak. 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria naiz irratian. Goizeko 9:06, Gal, Onom de la Raison d'Etat dokumentala aurkeztu du Silvi Garat filmagileak. Frantziak, Espainiako gobernuak 1980ko hamarkadan Gal taldearen bidez egindako gerra zikinaren inguruko ikerketa sakonaren emaitza da lan hau. Garatek hainbat biktima, militante abertzale, politikari eta funtzionari frantses elkarrizketatu ditu, baita bialdetako epaileak ere. Gertakari haien konplexutasuna eta ondorioak argitzeko asmoz, Euskal Irratietan izan da filmaren egilea. Sylvie Garat, egunon. Egunon. Au nom de la raison d'État dokumentala inkesta moduan eraiki duzu. Hor parte hartzen dute biktima, lekuko, polizia, epaile, mercenario, galek sortu urte ilunak zendako berriz argitan eman eta zoin izan da zure astapeneko xedea? Nire xedea zen dokumental aipatzea duela beraz berrogoi urte gertatu diren
gatazkak eskolegian, gerlazikina berriz aipatzea. Eta, erran duzun bezala, hortarako lekukoak mintzarazteko gogoa banuen. Eta beraz, ikuspegi handana bat hartzen ditut filma hori egiteko. Lehenik eta behin, familiako kideren bat galdu duten biktimak. Gero, hartan argidura eta gogortasun azaltzen duten militanteek, eta gero joan naiz Baionan ikerketak zuzendu dituzten 6 eta Riberol epaileen ikuspundutik, eta gero Garzon epailearen azalpena Espainol estatuan. Azkenik nire gogoa zen ere frantses politariek hitz egitea, eta onartu dute, beraz Jox eta Glavani mintzarazi ditut. Eta antzigabe Skoarzini polizia. Garrantzitsua zen jende handana batek hitz egitea, bere ikuspunduak adierazteko eta gehitzeko. Menturaz, pentsatu du dokumentala puzzle baten modukoa barkatu. Bakotsak bere zatia ekartzen du, naiz eta bukaeran, oraindik ere, puzzlearen pieza batzuk falta dira. Eta falta direnak da frantses polizia batzuen implikazioa, Estatu frantsesaren isiltasuna, ez den sekulan garen inkerketa batzorderik egon, ondorioak argitaratzeko. Dokumentalean Jox eta Glavani politikeroak entzuten dira, erresa izan da hauekin? Ez dut erranen erreski. Glavanirekin pixkat argitu nahi, zeren berak erraiten ditu, asumitzen du, bai, galek lagundu duela, baina Joxekin aski zaila izan da elkarrizketa, zeren baietz errandu, nahi zuen parte hartu, eta elkarrizketa hasi aintzin errandit etzuela rapustoik emanen nire galde guziei. Eta hola pasatu da elkarrizketa, banuen galde bat, 5 pasai aldiz galin diot, etzuen rapustoik ematen, hala ere gauza batzuk erraiten ditu. Aski zaila izan da Joxekin. Zoin galdeetan mutu egon da? Momento batez, duriz Joxek Gonzalezi errantzion, arduratzen ziste galetaz, etanik arduratuko naiz, ieslariet komunitatea, komunitate guzi hori Ipar Euskal Herritik botatzeko. Hori, erantzunik ez? Ez. Etzuen hori, etzuen errapusteik eman nahi ez. Dokumental hortan ere agertzen da ere mercenario bat, haren elkarrizketa zati bat ere sartu duzu? Bai, Edo Fontez, berazen batxuki ostatuan eta konsolazioneko ostatuan berazen hilzailea. Eta hilaintzin 2013an filma bat egin dute Portugalen, bere biziaz. Eta aski harrigarria da dokumental hori. Eta momento batez galetaz hitz egiten du, eta hori sartu dut dokumentalan bai. Zeren bera afera ipatzen dut hor. Sendira dokumentalean isiltasunak iraunen duela eta estaduak estalirik atxikiko duela afera hau. Zertan baliosa izaiten alda dokumental hau? Horroitaraziz, asteartaratzean Parisen erakutsi duzula. Nola hartua izan da? Nola hartua izan den, jendeak pixkat harritua zen, batzuek antzia zuten, eta beste batzuk ez zuten bat ere ezagutzen historio hori. Gero interesa zen guretzat partaideetan 2 deputatu baziren. Eta pentsatzen dute, erran daukute, nahi zutela legebiltzarrean pasatu filma hori. Beraz, hori deputatu nahi zinean pasatzea eta berdin zerbait egitea talde bat pentsatzeko galiburuz. Hori zen, hori erran daukute publikoki. Gero ikusi behar zer eginen duten. Deputatu horiek dira beraz Eskolegitik Peio Dufo eta Marseillako LFI alderdiko Sebastian Delogu. Galen garaian 27 hil izan dira. Eta gehiago izan ziren
hamar kadatik landa kondatzen hasten bagira. Hau da gure egiaren historioa. Eta nire ustez, baitez padakoa, belaunaldi berriak jakin dezan zer gertatu den Ipar Euskal Herrian. Bai. Hala, hori da importantea, bai. Eskualerrian zauriak beti idekirik dira, zaila izan da ere lekukoen biltzea? Ba, aski zaila izan da, ba. Zeren batzuek ez dute bat ere garai hortaz hitz egin nahi. Traumatismoak ezin gaindituz. Baina batzuk mintzatu dira, eta baten aintzinean emaitea eta gai personalaz galdutako aitaz edo lagunen zitzigitea ez da bat ere errez. Beraz batzuentzat lekukotasuna nire iduriko askapen moduan agertu da. Isilik egon dira luzaz eta orain gai dira hitz egiteko hortaz. Eta beste batzuentzat memoriaren bete beharra gehiago da bakzu. Ezin dugu ahantzi zer gertatu den gure historioa Ipar Euskal Herrian. Eientzat, bati pentsatzen dute, importantea zen belaunaldi berriei lekukotasuna ekartzea eta kondatzea historioa. Hala, eta behar ba arras azken galdera, egin duzun dokumentalean, zek zaitu gehienik hunkitu, harritu? Uste dut, hunkitoa izan naiz bai protagonistek eien biziaz hitz egiten zutenean, bakizu biktimak. Batzuentzat biziki delako bizia, ez gira huartzen baina biziki gogorra izan da batzuentzat. Eta gero, uste dut ere 6 epailearen lekukotasuna ere hunkitu dit. Baionara dintzelarik 25 urte zituen, eta galeko dosieretaz arduratzen zen. Eta aski pisua eta berezia zen beretzat garai hori. Eta berak zion azken aldikotz hitz egiten zuela galetaz dokumentala hontan. Eta erraiten zidan bere bizian galetaz etzela mintzatzen, zeren jendeek ez zutelakotz. Jendeek ez zutelakotz zer, ez baita entzun, moztu da? Sinesten, bai, sinesten. Ez zuten sinesten. Sylvie Garrat elgarutzi behar dugu, Au nom de la raison d'État dokumentala ikusteko, Doniane Loizunen, bigelak betia dira nik uste? Bai, bigelak bete-beteak dira, bai. Baina uste dut apirilaren 3 berriro pasatuko dutela zinemagelan. Hala, ba esker mila hasteko guretako denbora harturik eta ondoko egunak arte Sylvie Garrat. Mil esker. Mil esker. Au nom de la raison d'État, Sylvie Garraten dokumentala hau Doniane Loizunen, baina nere France 2 Frantses Telebistako plataforman ere martxoaren 27 goiti eta France 3 katean apilaren 2 hamekak 20 gutitan. Eta gai unekin bururatzeko juna dokumentaletik atera ditugun zati zonbaitzu. Arratsaldeko 7 inguruan, beraz entzun genuen Arrabots oso bitxia eta oiu batzu karrikan bere ala atera ginen eta joan ginen Kaiet ostatura, eta han beraz, eta ikusi genuen, beraz Kaiet refusiatu gazte hori ezautzen genuena, eta hor zen lurrean, tiro bat buruan. Bere ala jendea hor bildu zen, aldi oro hortaz hitz egiten dudanean, badut emozioa igotzen dena, berrogei urte eta gero. Je mets le contact sans fermer la portière de ma voiture, et au moment de démarrer, la voiture explose. Je suis projeté à l'extérieur par le souffle de la bombe. Oui, ça a été un compromis qui a permis de satisfaire Felipe González, qui, je le répète, interpellait François Mitterrand de manière assez claire, assez nette sur le thème. Comment on dit en espagnol, donne-les-moi, dámele. On était tellement copains, c'était une situation très, très compliquée. Figueiredo Fontes, le modus operandi du GAL se précise. Eu faço preço a quem me pede para liquidar X pessoas. Eu avalio a pessoa e faço o preço. Recruté et payé par le commissaire Amédo Fousset. No se llegó a concretar ni a probar cuál había sido el sistema de pagos
a los mercenarios. Hori urtea initz pasa dira, ahaztura batean ez da erori behar. Iduritzen zait, bai garrantzitsua dela zintzotasunez eta gardentasunez aipatzea. Herri honetan gertatu den krudeltasun guztia. Eta ez aipatzea, ez egitea bakarrik gatazka politiko honen irakurketa bat eta ongi agertzea, sufrimendua ez dela alde batean egon eta sufrimendua Goizeko 9:17 EH Bilduk eta EH Baik lehen aldiz modu koordinatuan burutuko dituzte jardunaldi municipalistak larunbat honetan bertan. Jardunaldi hauetaz hitz egiteko gurekin daude Onintze Oleaga, EH Bilduko udalgintza arduraduna eta Xabi Tikoipe, EH Baiko instituzio arduraduna. Egunon. Bueno, udalgintza modu koordinatuan sustatu nahi duzue. Nola egiten da hori? Esperientziaz, egin esperientzia baliatzea, zinez guretzat importanta eta hortaragoaz erri hauteskunde horiek lehen helburu gisat hartzen ditugulako gure hautesle eta erritarren hurbilenekoak baitira. EH Bilduren kasuan Azpeitian, EH Bairen kasuan Angelun, horre modu koordinatua, baina egia da ere, leku banatuan egongo daukera noizbait, koordinazioari muturrera eraman eta leku beran egiteko? Bai, nik uste dut aukera hori juntidekia dela, hor koantolatua dugu, baina bakotsak bere alde, bakotsak baititugu gure egutegiak, gure instituzio egutegi ezberdinak, baina alere badugu esperientzia partekatze bat, eta baliteke ordutegi edo data garantzitsuen aparte topaketa horiek egitea gauzak eraikitzeko, gauzak prestakuntza moduan elgarrekin egin dezakegun. Horre, akaso EH Bai eta EH Bilduren indargunetako bat udalgintza da, hor zenbat alkate mugiaraziko dituzue? Zehazki, ez ditugu zenbat alkate mugituko ditugun, bai gaur goizean 420 bat kide mugituko ditugula ikusi dugu, bai alkateak, bai udalautetxiak, zein herrietan, bai egunero izerdia botatzen lanean ari diren kidegoak udalgintza bera badelako hautetxi eta alkatez gain herrietan lanean ari den kidego guztiak egiten duen langintza bat, ez? Eta guretzako hori da benetan garrantzitsua, herriz herri badugula indarra, badugula lana, eta lan egiten duen edo lan horri aurre egiten dion kidego oso bat, eta hori benetan guretzako altxor handi bat da. Zuen kasuan? Zenbakiak ere ez ditut, zenbat hauzapez edo urbilduko diren, mainan gu ehun pertsunetaz urbilduko gira eta zinez zifre handi bat, eta guretzat helburu bikoitza, ejan bezala heldu den urtean ditugu hauteskundeak, eta beraz etorriko dira bai hautetsi direnak eta esperientzia partekatzera direnak, eta bai kideak
Eiek hautetxe bilakatzeko asmoa dutenak, beraz zinez izanen da trukaketa handia bihar goizean, hor eginen diren taileretan, esperientzia partekatze hortan. Xabi, hain zuzen, zuen kasuan nabarmendu duzu, ezkerreko zerrenda abertzale ekologista, feminista eta euskaltzale gehiago sustatzea xede duzuela, biharko jardunaldiarekin. Esan daiteke ere, akaso aurre kanpainan zaudetela, nabari duzu horren girorik? Gu gira hor pixka bat dinamika hori pizteko, eta bai plazaratu dugu zer diren gure helburuak. Gure helburuak dira urrats berri baten egitea, hainbat herri atxikitzea eta beste batzuen ardurak hartzea. Helburu bikoitza delarik gure kasuan, herri hauteskunde horietatik elkargoko ere asanblada marraztuko dela. Hori da gure iparraldeko instituzioarena, beraz badugu helburu handia bihar egunean eta erran duzun bezala ez, hor gira dinamika pizteko, herri hauteskundeen giro bat sortzeko, segur dena da bihar abiatuko dena gehienik hiri handiak dira hor jadanik hortan jarri direnak eta prestatzen ari direnak. Bigarren urrats bat egin beharko da iparraldeko barnekaldean nun egitipiak ez dira oino hortan txartuak. Jakinez, gure kasuan ere ez girela zerrenda horiek ez direla alderdi politikoetako zerrenda batzu, baina zerrenda zabalak gehienetan eta hortarako ere plazaratu ditugu gure lehenezko puntuak ez. Horintza zuen kasuan, aipagaiak badira etxe bizitza, trantsizio ekosoziala, zainketak eta gobernantza eredua, zer esango zenuke behar edo eta interes edo kezka hauetaz? Gu egia esan bagatoz kongresu bat egitetik, 3. kongresua hain zuzen, non nazio auzia erdigunean jarri dugun, eta iruditzen zitzaigu momentu berezia zela hau, kongresuaren biharamunean egiten dugun konferentzia municipalista delako, eta beraz horretan ere kongresuan sortu den horrek, kongresuan erabaki den horrek islada izan behar zuela hori dela eta baditugu bigune nagusi, bate izango da nazio eraikuntza udalgintzatik eta bestea gobernantza eredua, badagoelako ere gobernantza ereduaren inguruko ebazpen bat kongresuan onartu duguna, eta horiek hautetxe eta herrietako kidegoarekin lantzea da helburua. Eta hortik haratago ere baditugu egunero udaletan praktikan jartzen ari garen gaiak edo guretzako lehentasunezko ildoak direnak. Batez ere herritarrentzako lehentasunezko arazo edo lehentasunezko ardura direlako eta besteak beste etxe bizitza ikusten ari garelako larrialdi egoera honetan nolako garrantzia hartzen ari den eta guk badugulako konpromiso bat hartua herritarrekin, badugu herritarrekin nolabaiteko kontratu bat egina eta beraien auziei, beraien ardurei ditugun baliabide guztiekin eta egin dezakegun ahalegin guztiarekin, jakinda ere udalek badituztela beraien mugak, hoiei ahalik eta irtenbide egokiena bilatzea. Etxe bizitzaz gain, trantsizio ekosoziala nola ez, zaintza ere bertan presente izango da, eta euskara eta kultura, euskal kulturaren gaia ere landuko dugu konferentzia honetan. Horintze, 2025 urteko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuetan aurreikusitakoa baino 400 milioi euro gutxiago jaso dira, okerrez banago. Udalak kezkatuak daude, heldu den urtean edo hilabetetan diru gutxiago jaso dezaketelako? Batez ere, udalen kezka ez da momentu honetan azaleratu da, baina egia da gu bagabiltzala orain dela urteak azkenengo ekarpen legea adostu zutenetik edo onartu zutenetik ere udalen finantziazioaren inguruan ditugun kezka horiek mahai gainean jartzen, ez? Udalak badira erakunde mailarik baxuena EAE eta Nafarroako erakunde mailakatzean,
Baina ez horregatik garrantzia gutxiago duenak, are gehiago esango nuke herritarrentzako garrantzia gehien duten erakundeak direla, gertuen daudelako, eta gainera lehen da bizi jotzen duten atea eta lehen da bizi zabaltzen zaien atea badelako udalena. 400 milioi euro gutxiago ez dira jaso direna, 700.000 gutxiago dira, badute errelato bat edo badute arrazoiketa bat foru aldundietatik eta Eusko Jaurlaritzatik nun adierazten duten hori badela mutualistei bueltatu behar izan zaien kopuruagatik, baina ez da soilik hori baizik eta bada egin zuten aurrikuspena 2023ko urrian ez delako egokia izan, bazen aurrikuspen oso baikor bat eta gero ondoren izan dugun egoerak erakutsi du ez dela aurrikuspen hori bete eta berriz ere momentu honetan aurkitzen gara. 2024ko urrian egin den aurrikuspena 2025ko dirubilketarako ez delako beteko berriz ere badelako aurrikuspen bat gehikuntza bat aurrikusten duena, dirubilketaren gehikuntza bat aurrikusten duena eta ikusten ari gara egoera ekonomiko honek ez duela hori betetzea ahalbideratuko eta horregatik bagabiude benetan arduratuta horrek eragiten duelako udal finantziazioan eta azken finean hori bada zerbitzu publikoen mantenuan eragin izugarria daukan zerbait. Guk beti defendatuko dugu udalek nahikotasun finantzieroa behar dutela, eta ez soilik nahikotasuna, baizik eta egonkortasuna ere. Eta egonkortasunak esan nahi du, zerbitzu publikoen sendotasun hori mantentzeko gaitasuna eman beharko diela udalei. Xabi, EH kasuan, agendara eraman duzuen elementua bada, Ipar Euskal Herriarentzako autonomia aldarrikapena, horrek udalei, herriko etxei nola eragingo die? Guk jartzen duguna, jarri duguna autonomia proposamenaren aratago, guk jartzen duguna biharko herriko hauteskundea da gure instituzioari urrats berri bat emateko beharra. Eta hori dugu galdeginen gure hautetxi, gure kide hauteskunde horietan sartuko diren guztiei, lehen lehoan jartzea instituzio berri baten eskaera edo ahalmen gehiagoren eskaera. Aldaketa bat izan beharko dela ondoko mandatuan. Eta hori guk aintzinan eramanen dugu bai herri hauteskundeetan, bai hirugarren itzuli hori aipatzen duguna elkargoarena eta hor gehiengo bat eraikitzeko prest garela. Ez bakarrik eta instituzio hori lortu dugun guziokin, nahi dugula beste urrats bat eman, uste baitugu, eta lehen planoan agertu baita bere mugak dituela eta askoz gehiagoren beharra dugula denok gure buru jabetza bidean. Horre, elkargoaren kudeaketan ere sortu zen, Bilgaiten taldea abertzalea. Nolako balantzea egiten duzu talde honetaz? Bilgaiten taldea, azken finean gure kideak sortutako talde bat ez, eta gure kide haratago joaten den talde bat, eta eien pentsaketak egiten dituztenak elkargo mailakoak, aski teknikoak, beraz elkarlan bat daramatzagu, eta eiek egiten ditute bai eien lanak, eien komunikazioak, baina elkarlan oso bat dago hor. Hor, udalgintzaz hitz egiten dugunean, eta bereziki fokua hauteskundetan jarrita, horrez dakit, zuzenduko diazu, akaso, baina beti izaten da ezberdintasun bat, Hego Euskal Herriko hauteskundetan, egia dare, horre begiratzen zaiola asko, alderdiaren markari, Ipar Euskal Herrian, hautagaitza ezberdinak, izendapen ezberdinak izaten dituzte, horre, nabaritu duzu agian halako ezberdintasunik zuen arteko elkarlan horietan? Bai, ezinbestekoa da ezberdintasuna hainiz daude zerrendak aparte ere, hautetxien ere egoera eta antolaketa eta egutegia zinez hainiz gauza ezberdinak dira, egutegia ezberdina dugu,
Aman komunean duguna dira ideiak, egitaren gandik etortzen den programa, gure ezkertiak abertzale feminismo, transizio ekologikoarena eta hainbat idei aman komunean jartzen ditugunak, hori errestasunez ibiltzen gara, eta gero ondotik alde teknikoetan oso ezberdina ez. Baina azken finean, esperientzia trukatzeaz, egiten gaitu bidea hobetzen edo ibilbide batzuk hartzen, egia guk ezin dugula oraindik alderdi gisa aurkeztu herri hauteskundeetan, naiz eta berba hiri handietan agertuko den gehiago, edo auzapez baten gibelean agertuko den gero eta gehiago. Beraz, bidea luzea dugu hortara iristeko, baina uste dut ari girela eta hori dugu helburua ez, nunbait urratxez ere alde teknikoak ez dugu eskurik, baina urratxez ere gauzak aman komunean egitea eta hurbiltzea eta irudia ere egotea ber funtzionamendu, ber gobernantza eredu hortan ere berdin ibiltzea. Bai, egia esan, ez da erreza konparaketak egitea, sistema bera, hautaketa sistema bera ere desberdina delako, ez? Adibide bat da, Frantzian, Frantziak estatuak inposatzen duela bi bueltatako sistema bat, eta gero hirugarrena deitzen duguna elkargoari begirakoa, ez? Guk beste sistema elektoral baten pean jokatzen dugu eta horrek egiten gaitu da, desberdin planteatu behar izatera kontuak, baina badago desberdintasun horietaz gain, Xabik esan duen moduan, lotzen gaituzten gauza garrantzitsuagoak, eta gauza garrantzitsu horiek dira, bai gure helburua herri oso bat eratzea dela, eta batez ere herri oso bat eratzea balore jakin batzuetan, askatasunean, justizian, berdintasunean, trantsizio ekologikoarekiko eta ingurumenarekiko babesean, eta beste balore eskertiak eta bertzaleetan, eta horrek egiten gaitu indartsu, Euskal Herriko mapa munduan horrek marrazten duelako. Honitza, gero, gaurkotasunari buruz ere elementu bat galdetzea gustatuko litzaidake, tokiko arloan esanguratsua izan baidalako egunotan ikusi dugula, Arratzua Ubarrundiako EH Bilduko zinegotziek dimisia aurkeztu dutela, honen ezinbestean baiezkoa bozkatu zen, ez prebarikatzeko udal gobernua, ez prebarikazioan ez erortzeko, eta atzoko albista ere bada, Laudioko udalak elegitea jarri diola eolikoen proiektu bati, jakin nahi dugu, ea zer gertatzen den proiektu hauekin hautetxeak gatibu bihurtu dira? Nik uste dut ez hautetxiak, herriak eta udalak gatibu bihurtu direla, eta ez gatibu proiektu jakin batzuengan, baizik eta gatibu dira ardura duten erakundeek orain artean ez dutelako ardura jokatu. Euskal Herria Bildu badabil esaten, uste dut, 2015-etik EAEko legebiltzarrean horrela onartu zenetik, badela garaia berriztagarriak ordenatu, edo berriztagarrien proiektuak ordenatu behar izateko. Eta ez da soilik berriztagarrien proiektuak ordenatu behar direla, herri honetan trantsizio ekosoziala da bera ordenatu behar dena. Eta ardura duten udalak horretan, ardura duten erakundeak horretan ez dira udalak, ardura nagusiak dituzte erakunde nagusiek, eta ez dute jardun. Esaten ari gara, azken urteetan ere, berandu gabiltza. Eta berandu gabiltza ordenatu behar delako, badaudelako beste agente batzuk, publikoak ez diren beste agente batzuk ere, honetan jokatzen dutelako, eta orduan bakoitzak bere bidea egiten duen horretan, enpresek proiektu horiek aurrera eramatea dute helburu gisa, eta horretan ari dira. Eta nola Jaurlaritzak ez duen bere erantzunkizuna bete eta ez duen ardura jokatu berriztagarrien proiektuak ordenatzeko orduan, horiek tramitatzen hasi dira, eta badago tramite jakin bat udaletan egin behar dena, eta udaletan egin behar den tramite jakin horrek oso teknikoa da, eta
ez dauka gaitasunik ez proiektuak aurrera eramateko, ez proiektuak eragozteko. Eta horrek sortzen du nolabaiteko batetik ez jakintasuna herritarrengan ez dakitelako, normala den moduan udalek ze gaitasun duten, zein eskumen duten eta zein eskumen ez duten, eta bestetik sortzen du ezinegon handia badirelako erabakiak herritarren eskuetatik kanpo daudenak eta ez daukatenak ia eragiteko gaitasunek. Eta bukatzeko galdetu beharra dizuet, datu bati gaurko honetan albistea da, Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, familien 30%ak hilabete amaierara heltzea kostatzen zaiola, zabaldu genezake seguru aski hau Euskal Herri mailan, eta jakin edu hor, udalgintza 0 kilometroko politika gintza izaten dena, herritarrak bere atarian topatzen duena, egoera honi nola egiten zaio aurre? Ez da erraza, lehen esan dudan moduan udalak badirelako maila instituzionalean baliabide gutxien dituztenak, baina era berean herritarrengandik gertuen daudenak, era berean nik esango nuke ardura oso handiarekin jokatzen duten erakundeak direla eta herritarrek horregatik lehenengo ukitzen duten atea dela udalarena. Uste dut horrek erakusten duela, lehen aipatu dudan moduan, zein garrantzia duen zerbitzu publiko sendoak izatea, horretarako behar besteko diru sarrera publikoak, egonkorrak eta nahikoak izatea, eta horrek eraman beharko gintuzke, beste maila bateko hausnarketetara, erreforma fiskala edo berrikuspen fiskalaren eztabaidan planteatu izan dugu bezala. Nik esango nuke, udal guztiak aleginak eta bi egiten ari direla horrelako egoerei erantzuteko, herritar guztiek edo guztiok ikusten dugulako nola egoera ekonomikoa aldatzen ari den munduaren aldaketa askartasun honetan, eta horretan ere badagokigula erantzunkizunez eta arduraz jokatzea, eta besteak beste horregatik guk ere gure lehentasunen artean inklusioa, inbertsio soziala, gizarte politikak mahai gainean jartzen ditugu, uste dugulako momentu honek hori eskatzen duela. Eta bergeinean eganen dut ahalmen guti ditugula ere iparaldean egi mailan, baita elkargo mailan, naiz eta ahalmen batzuk eskuratu diren sozial arloan eta zerbitzu publiko arloetan ez dira lortuak. Beraz, nik eganezake hori bi epeetan epe laburrean, autu berenak girela jendeetaz urbilenik aritzeko eta eien hilabete bukaeretako arazoak urbilenetik konpontzeko eta erantzuteko, eta epe luzerakoan errandutana elkargo mailan ere ahalmen gehienik eskuratu behar ditugula, eta hori gurekin kondatu beharko dela ezkertiak alderdi gisa eta sozial arloan herritarrekin landuko dugun gaia baita. Gelditzen gara, honintze Oleaga eta Xabitiko Ipe, EH Bildu eta EH Baiko kideak eskerrik asko goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko. Martxoaren 17an crowdfunding kanpaina abiatu zuen AEKak eta Mirokutan ekoizpenetxeak. Martxan den jalgiadi dokumentalaren ekoizpena bultzatzeko euskararen uneko egoera, etorkizuna eta korrika bera ipagai, Anelordi korrikako koordinatzailea Lourdes Etxezarreta AEKako Nazio Kontseiluko kide eta Ander Iriarte dokumentalaren zuzendaria batu ditugu, naiz irratian, Itxaso Leon. Ànimes que s'han sentit perdudes, creix la llum del fons i esquerda el cel. Ei, demà, momentu hau, betikoro idea. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara.
Bilboko Lizardi Euskaltegian gaude, Bilboko Txapurkalean, eta korrika eta euskararen etorkizuna ardatz hartuko dituen jalgiadi dokumental berria, eta hori bultzatzeko aurki abiatuko den crowdfunding kanpaina izango ditugu izpide datozen minutu hauetan. Horretarako gurekin ditugu Ane Elordi korrikako koordinatzailea, Lourdes Etxezarreta AEKako Nazio Kontseiluko kidea, eta Ander Iriarte dokumentaleko zuzendaria. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, sola salitxo honekin hasteko galdetuko dizuet zein izan asmo den dokumentalaren funtsa edo mamia, hau da, nondik abiatu zen ideia eta nola gorpuztuko den ideia hori. Bueno, nik uste dut euskaltzale gehienak nabaitzen dugun zerbait dela, ez? Esaten dut ez dagoela inon idatzita, baina denak indugu irakurketa bera, ez? Euskera dagoela puntu batean, zenetan aurrera ez badugu egiten gauden bezala mantentzearekin atzera egingo duena, ez? Baina egia da, diagnostiko egiterakoan nik sentitu dudana da, ez duala aurkitu inon honengatik da edo agatik da zehatz bat, baizik eta jende asko, iritzi asko, eragile asko bakoitza bere aldetikan pentsatzen, eta nolabait pentsatu nuen nola lortu dezaket honen inguruko amalgama bat egitea. Ez ni normalean dokumentalak egiten ditudanean da nik daukadan kuriosidade batengatik edo ni daukan jakinmin batetik abiatuta, eta pentsatu nuen, nola egin dezakegu jakiteko zein diren ikuspuntu guztiak, arazo guztiak, eta horrela pentsatu nuen dokumentalean batean biltzea. Baina noski dokumentalean 2 orduko ladrillo bat egingo banu aditu guztiak, beraien teoria guztiak esaten, hori ikusteko oso zaila izango zen, eta behar nuen nolabait indargune bat, zerbait denak batuko gintuela, eta 2 urtero daukagu hor bihotza uzkurtzen digun ekimen bat, hori korrika da, eta pentsatu nuen hori izan zitekela denak batu gaituen leku hori. Eta beraz, korrika bihotz eta ardatz izango duen dokumentala jarri dugu martxan, eta bide batez buruen guztiak ere astintzeko, harik eta iritzi gehien eukitzeko. Zuei ere galdetuko dizuet, nola erantzun dio AEKak behar honi, jakin min honi, edo nola jaio da zuen arteko lankidetza hori? Ander hurbildu zanean AEKara proposamen hau egitera, edo kontatzera zer zeukan buruan, eta aipatu zigunean euskararen inguruko hausnarketa bat, baina korrika ardatz hartuta buruan zeukan dokumental film bat egiteko hori, ezin izan genion ezetzik esan. Eta egia da sartu garela korapilo potolo batean, eta lan handia egiten ari da, eta guztion artean egiten ari gara, baina gaia planteatu zigunean ezin izan genion ezetzik esan. Orain ari gara horri guztiari forma ematen, eta gaiak, eta nor, eta zelan, eta hori guztia, baina ideia moduan aurrera horretan. Ideia horri forma emateko esan duzuen bezala, badira izango dituzue bideo horretan hainbat eragile lagun, aipatu zuen bakoitzak bere ikuspuntu propioa ere eskaintzen duela honetan, ez? Dokumental horretan izango dira euskalgintzako eragile desberdinak? Argi daukagu korrikak batzen gaituela, euskerak berak batzen gaitu eta herri izaeran indartu bebai, ez? Orduan korrika bada elementu bat nazio moduan, hizkuntza ardatz izan da euskalgintzakoak zein beste batzuk ere batzen gaituena, ez? Orduan horre elkarrezketa saio batzuk abiatu ditugu, 50 lagunetik gora egon dira parte hartzaile, eta euskalgintzako jente asko bai, baina beste arlo batzuetakoak bai, ez? Uste dugulako euskararen auzia edo auziak baldin badaude eta badaude, arlo askotakoak direla. Eta gure asmoa bada honek eragin dezan urrengo berpizkunde posible baten, eta hori arlo askotan eman behar da, ez soilik euskalgintzan. Eta horretan parte hartzea beharrezkoa da arlo askotakoa. Aipatu dugu euskararen etorkizuna proiektuaren ardatzetako bat bezala, ez? Jakin nahiko nuke ere, segurazki izan duzuelako nahikoa denbora eta espazio honen inguruan hausnartzeko, zein den zuen interpretazioaren arabera euskararen oraina eta ze etorkizun espero duzuen edo espero dezakegun.
Egin ditugun 50 elkarrizketa hauetatik, iritzi guztietako ari naiz orain transkribitzen eta begiratzen, eta zerbait ari bari naiz konturatzen da oso zaila izango dela diagnosi bakar bat egitea. Uste dut argi daukagun bakarra dela hirugarren iraultza bat asmatu behar dugula denak elkarrekin, zeren errealitatea oso ezberdina da hiru lurraldetan. Nik uste dut oso diferentzia handia dagoela, hiru lurralde administratiboak daukaten egungo egoera, baina gero ere intersekzionalitatea asko aldatzen ari da, arnasgune, hirigune, aldatzen ari dira migrazioaren erronka handia izango da, publiko eta herrigintzaren antzekoa, eta nik uste dut bizireun nahi balin badugu lortu behar duguna dela denak estrategia eta helburu bateratu bat izatea. Eta horretarako oraintxe bertan daukaguna da hausnarketa garaia, eta dokumental honekin pixkatu egin duguna hori da. Mundu guztiak izan dezala egoera ezberdinen errealitatearen jakitun. Nik sorpresa asko eraman ditut elkarrizketa hauetan, eta sekula pentsatu ez nituen errealitate asko ezagutzen ari naiz. Eta nik uste dut, hori, albokoa begiratzea, eta esatea, nik iritzia daukat, minon konturatu naiz honekola bizitzen duela, goazen aurkitzea minimo horiek denak aurrera egin dezakegunak, urrutineko helburu horiek. Lortzen balin badugu, nik uste dut aurrera egin ahalko dugula. Bestela, badaukat sensazioa, gaudela euskara dela nolabait gaixo bat, eta administrazioan aldetikan daukala paliatiboak, baina paliatiboekin egiten duzuna bakarra da sufrimendua gutxitu, baina ez duzu sendatzen gaixoa. Nik hor uste dut, oraina nahiko argia edo nahiko kontziente gara zein egoeratan dagoen euskara bera. Sarritan aipatu izan da oldarraldia bera, Anderrek aipatu dauen moduen administrazio desberdinetan egoera desberdina da, orduan Nafarroan edo Ipar Euskal Herrian bizidan egoera, hainbat faktoretan ez da bateragarria edo konparagarria Euskal Autonomia Erkidegoan bizi dugunarekin, orduan ofizialtasuna oraindik aldarrikatu behar hori badaut artean, orduen oraina leku batzuetan oparoa da, aberatsa da, atzera begiratu eskero, bada garaia esateko lan asko egin da, eta horri esker hemen gauz, baina gauz geldialdi gune baten, eta hori erabakigarria izango da, aurrerantzean egingo dugun bide horri begira, bidea egingo badugu elkarrekin eta euskararen aldean. Horiek guztiak eta hori guztiei igual gehitzeko aekarentzat gakoak direnak, diagnostikoa partekatua edo partekatzen ari gara behintzat kezkak eta iritziak foro desberdinetan, baina argi daukagu aekarentzako gakoak zeintzuk izan behar diren etorkizun hori nolabait etorkizun horretan eragiteko, hausnartzen ari garela ondo esan du Anderrek, baina hori dokumentala nolabait ere uste dugu izan daitekela tresna bat eragiteko, eta esan bezala aekarentzako hainbat gako horiek maigaineratzen ari gara, orain elkarrizketa fase horretan maigaineratu ditugu eta dokumentalean zehar ere horiek ikusteko eta ezagutzeko aukera izatea espero dugu, eta besteak beste ezagutzaren unibertsalizazioa, euskara eroso erabiltzeko eremuak sortzea, garatzea eta elkarlotzea, hizkuntza politikaren norabidetzea eta batez ere helduen euskalduntzearen estrategikotasuna erdigunean jartzea. Horiek dira aekarentzako gakoak, gure xedea azken finean Euskal Herriko biztanle guztiak euskaraz eroso bizitzea delako, Orduan, helburua hori izan da, ze politika, ze lanketa, ze helburu buelta horretan planteatzen ditugu, diagnostiko horretatik abiatuta. Ados, urrengo galdera zuri bideratuko dizut, Ander, esan da mai honetan, hausnarketa erronka baino gehiago, akzio bihurtu nahi dela, zuk ere sentitu duzu erronka hori dokumentalaren bultzatzaile ezaren aldetik edo gehiago izan du gozamenetik, ez dakit nola baiteko ardura
sentitzen duzun? Nik uste dut euskera berarekin dugun erlazioa dela sufrimendu eta gozapenekoa, aldi berean askok. Eta, nik ez dut ulertzen dokumentalak ez barin badira gizartean erakitzeko. Daude batzuk egiten dituztela informatzeko edo zer ingurua ezagutarazteko. Nik egiten dudan zinema, edo egin dudan zinema, bai nire lehenengo Etxebarriak lanetik nahi izan nuen herrian itzi ditu, karpeta ordinak nahi izan dugu torturatuen egoera hobetu edo behintzat jendartaratu, eta honekin nire helburua noski eragitea da. Nik oraintxe bertan tratamendu egiten ari garen horretan, eta iritzi guztiak nik egunero ez dakit parregin, negarregin, poztu, daude iritzi batzuk motibatzen hautela, urrengoak deprimitzen hau, urrengoak baina, bai bukatzen dudanean daukadala sensazio bat, takoko bat, guzti hau partekatzeko jende askorekin. Zeren nik uste dute irakurtzen ari nintzen gauza asko nire inguruan, inguru euskaltzalea daukat, ez dakizkitela, eta uste dut balin badakizkite lagungarriak izango direla motibatzeko eta soluzioak bilatzeko. Suposatzen dut dokumentalaren asmoa dela, ahalik eta irismen handiena izatea, edo euskal gizartearen gana oroar iristea, baina ez dakit izan duzuen buruan olako profil zehatzagorik edo targetik dokumentala ikustea hobeto etorri dakioken pertsonarik? Zu galdetzen duzu hobeto datorkion pertsona ikusteko, nik uste dut inoiz otzela kalterik egingo. Beharrezkoa ikustea, eta guk hausnarketa prozesu bat abiatu dugu dokumental horren sorkuntzarako, tartean 24. korrikaren antolaketa erakutsiko da, eta korrika bera filmatzeko asmoa ere badago. Baina nik uste dut dokumentala bera izango dela aurrerantzeko hausnarketarako tresna, eta medio. Orduan, behin argitaratzen den danetik aurrera, ezin aurre ikusi ze bide izango dauen, baina gizartean eragiteko moduko tresna izatea espero dugu. Jakin badakigu martxan duzuela jada proiektua, AEKak eta Mirokutan ekoiztetxeak, baina gauzatze hori bateko ere behar da oraindik bultzada bat, zentzu horretan ere aipatuko dugu komunitateak hartuko duen papera, bultzada honetan, puntu honetatik aurrera eta zergatik den hain garrantzitsua bultzada hori edo komunitatearen babesa eta lankidetza? Lehenengo eta behin, halako proiektu erraldoia, zeren erraldoia izango da, 4 urte luze izango dira ikusi arte, azkenean babesa beharko du ez bakarrik bukaeran, hau da, ikusten denean, zinemetara iristen denean, eta orduan animatu beharko dugu Euskal Herriko edozein herritar hurbiltzeko zinemetara, baina oraintxe bertan sortzen ari gara dokumental hori, eta horretarako baliabideak behar dira argi eta garbi, eta crowdfunding honen helburua hori da, ez? Proiektua babestea, gaia ezagututa, helburuak ezagututa, crowdfundinga babestea, horrela azkenean emaitza hobea lortzeko nolabait, beharrezkoa dalako, oso prozesu luzea dalako, azkenean bai Mirokutana ekoiztetxe txiki bada, Euskal Herrian mugitzen da, Euskal Herriko jendea langileekin, eta hori guztia laguntzeko beharrezkoa da. Orduan, bai AEKak bere baliabide komunikatiboak eskainiko ditu, eskaintzen ditu, hau bideratzeko, eta lanketa hau ere hortik dator, komunikabideen bitartez zabaltzea eta ezagutaraztea, oraindik ikusi ez daiteken, porque gainera ezin dugu ezer erakutsi, ez daukagulako ezer erakusteko, momentuz sortzen ari garelako. Hanek esan du, korrika bera grabatzeko asmoa, prozesuan ari gara, oraintxe bertan ari gara lanketa egiten etxe barruan, zein izango da mezua, zein izango da kanta, zein izango da ibilbidea, zein izango da hori guztia
ari gara prestatzen eta hori da gero ikusiko dena, baina oraindik hori lantzen. Bai, galdetzen nindoan ere, apur bat zehaztearren, entzulei ere ondutorriko zaie jakitea, zehatzago, zein datetan, noiz eta nola egin daiteken ekarpen hori, aipatu duzu Lourdes edabidetatik deialdi hori zabaltzeko garaia dela, baina nola ekin dezakete entzulek edo interesik duen edonork. Guk uste dut argi dugula euskararen burruka hontan publiko eta pribatuaren arteko harreman bat beharko dugula eta hemendikan ez dela inoiz euskal proiekturik aurrera atera, ez balin badago jendea atzetikan bultzatzen. Eta crowdfunding kanpaina horietan hori espero dugu, ez? Aldi batetikan gure gura da ere bai, honen bitartez proiektua ezagutera ematea eta horrek ilusio bat sortuko duelakoan eta jendeak badakielako hemen gaudela eta hau ekimen hau aurrera atera nahi dugula eta baita ere jendeari ufada eskatzeko guk ere gero aurrean publiko laguntza publikoetara joango garenean indarra handiagoarekin joateko eta baita ere sentitu dezaten instituzio publikoek hau egin beharra dagoenaren nahi hori, ez? Eta behar hori. Orduan helburu bikoitz hori dauka. Eta arlo praktikora joan da. Martxoaren 17an abiatuko da crowdfunding kanpaina eta Goteo plataformaren bitartez egingo da eta horretan norbanako elkarte edo famili bakoitzak ekarpen kopuru desberdinak egiteko aukera izango dau eta ekarpen horren truke sariak egongo dira. Batzuk uste dugu oso interesgarria direla, bereziki korrika bizi duen jendearentzat. Orduan, gonbita egiten dugu Goteoko webgunean sartu, AEK zein Birokutanaren sare sozialetan ere zabalduko da deialdia bera, eta horre informazio gehiago egongo da ikusgai. Eta kanpainara sartzeko 3 bikoitza jalgiadi.eus webgune izango duzue. Jasoko dugu deialdi hori, gonbita hori, eta lehen aipatu duzue dokumentala ez dela berehalako gauza izango, etorkizunera begira, ez euskararen etorkizunera lehen aipatu dugun bezala, etorkizun laburrago edo hurbilago atera kaso, baduzue aurre ikusita noiz ikusiko duen argia dokumental horrek? Gure helburua eta mugarria 2027 urteko zinemaldia litzateke, segurazki, 2026an grabatuko da, eta 2027ko zinemaldian estrenatzea espero dugu. Une horretan alba dugu bira hasi eta 25. korrikarako indar eta arnaz betez iristeko. Dokumental horren izenburua bera, Jalgi Adi, ezaguna egiten zaigun esaldi bat, zer dela eta izenburu hori. Hortxera euskeraz daukagun liburu zaharrenean, esan zuen Etxeparek Jalgi Adi kanpora, ez? Berak argi zeukalako euskara ezin zala etxean geratu, euskarak kalea irabazi behartzuela, eta dokumental honetan espiritu horri egin nahi diogu denak atera gaitezen euskara erabiltzera kanpora eta jarri dezagun batez ere euskara erdigunean. Eta horregatik nahi izan dugu orain dela 500 urte idatzitako espiritu horrekin lotu. Amaitzeko galdetuko dizuet, lehen ibili gara komentatzen, 25. korrikarako balitekela kanpoan egotea dokumentala, eta jarriko dugu begirada ere, urtebete inguru barru, egongo garela okerrez banago 24. korrikan murgilduta, urtebeteko aurre ikuspen honekin, ez dakit aurreratu ezakezuen zeintzuk izango diren gakoak datorren edizio horretan, eta ea gako horiek agian zer ikusirik daukaten dokumentalak berak ere azalduko duenarekin. Goizeko 10 dira ertzaintzak eta udaltzaingoak migratutako pertsonen kokaleku bat desegin zuen ostegun honetan Donostian, Mateo inguruan, Borja Colominas Pepeko zinegotziak sare sozialen bidez adierazi ostean. Itxaso Leon, egunon?
Egunon Peli eta egunon entzule, Labek Donostiako udalean duen Natal sindikalaren arabera ustutako espazioak hilabete asko zeramatzan okupatuta eta udaltzaingoak behar bezala kontrolatzen zuen. Gainera, adierazi duenez, etzen inolako arazorik antzeman, ez segurtasunean, ez osasungarritasunean, espazioak garbi baitzegoen eta bertan bizi ziren pertsonek portaera egokia baitzuten eta etzegoen auzokoekin inolako gatazkarik. Sindikatuak gaineratu du kokaguneko egoilar guztiak gizarte larrialdietako udal zerbitzuaren erabiltzaileak direla, udal erroldan, osakidetzan eta helduentzako hezkuntzan alta emanda daudela eta egunero eskolara joaten direla. Horregatik, desegitearen arrazoia jarrera xenofoboa eta arrazista dela salatu du. Izan ere, udalaren ekintza Borja Korominas PPko zinegotziak sare sozialetan seinalatu ondoren etorri da. Haren ustez premiazkoa zen horrelako asentamenduak ustea eta haren arabera Gipuzkoako hiriburuan 50 baino gehiago zeuden. Gaineratu zuen etzaiela etxe bizitza doan eman behar. Ser irratian emandako adierazpenekin osatu zuen mezua. En cualquier caso, yo sí os pediría rigor en vuestros planteamientos, sobre todo cuando acusáis a un compañero de cosas bastante graves, ¿no? Y es importante desalojar esos asentamientos, buscar soluciones junto a las diputaciones forales para estas personas y vincular cualquier ayuda que se dé a estas personas a un compromiso con la integración efectiva, a través de la formación, a través del empleo. Y si no, porque yo tengo una cosa, lo que no podemos hacer es poner casas a todo el mundo, ¿eh? O sea, se les puede facilitar la capacidad de trabajar a través de la formación, pero cada uno tiene que pagar su casa, como todo hijo vecino, vaya. O sea, no sé cuánta gente me está escuchando hoy aquí que no tenga una hipoteca o no paga un alquiler. Me imagino que todos. Entonces, claro, tenemos que ir con cuidado, ¿eh? Porque vamos a ir prometiendo casa a todo el mundo, pero luego la casa a todo el mundo la pagan los impuestos de todos los donostiarras. Laben ustez, argi dago Korominas jaunaren jarduera zinematografikoak hala esan dute bultzatu duela Martin Niebabe EAJko segurtasuneko zinegotzea usteko agindua ematera. Kalean bizitzeak dakarren giza drama alderdikeria zerabiltzen ari direla salatu du sindikatuak. Eta gogora ekarriko dugu ere suhiltzaileek itzaltzea lortu dutela ostegun arratsaldean Jaizkibelen piztutako sutearen azken fokua. 30 hektarea inguru erre dira, batez ere pinuak, Talaia izeneko eremuan piztu da sua, eta hego haize bortitzak sua itzaltzeko lanak zaildu dituen arren, kontrolpean da dagoeneko Hondarribi aldera zijoan frontea. Egun osoan zehar abisu horia aktibatuta egon zen ostegunean, baso suteak izateko arriskuagatik, hegoaldeko haizearen intentsitatea delata, eta gaur ere hala jarraituko du. Goizeko 403 kilometro orduko haize bolada maksimoak neurtu dituzte Jaizkibel mendi inguruan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari helduko diogu eta trafikoan aipatu behar dugu duela ordubete inguru, hainbat ibilgailuren arteko istripua izan dela A8 errepideko 125 kilometroan, Trapagaran aldean, Galdakauko norantzan, errei bat itxibarri izan dute eta horrek 2 kilometroko autopilaketak sortu ditu, baina hori bai duela minutu batzuk istripua amaituta konponduta geratu da eta autopilaketak mantendu egiten dira, baina gutxituz doaz pixkanaka. Beraz, ostiral honetako eguraldiaren iragarpenarekin goaz, Iker Ibarluzea. Giro argiagoa izango dugu ostiral honetan, naiz eta erabat lasaitzerik ez duen lortuko. Goizean goiz edo egun sentian oraindik hodei dezente izango da zeruan, bereziki lurraldearen hego isurialdean eta ekialdean, bereziki Nafarroan, eta bertan oraindik euri zaparrada batzuk izango dira, Pirineo inguruan oraindik handi samarrak izatea baztertu gabe. Goizak aurrera ginala ordea atertu egingo dutenean eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, beti ere hodeiak trinkoagoak izanik lurraldearen hegoaldean. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta geroz eta iparralderako geroz eta zeru argiago agertuko da, baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki azken orduetan berriz ere hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko da eta azken orduetan hegoaldean euri pixka bat ere izango da. Haizeak hegoaldetik zakar edo oso zakar joko du, bereziki goizean eta azken orduetan temperatura minimoek behera egingo dute, 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz antzeko kokatuko dira, Kantauri isurialdean 17 eta 21 gradu bitartean, eta hego isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauekin galditzen gera, eskerrik asko itxasoa, asteburuan. Berdin Pili. Eta joan aurretik ere, agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon, Peli. Beno, ostirala aldu da azkenean Inigo, nolako saioa, espero duzu gaurko?
Tira, saio, majo bat egunerokoa bezalakoa. Gaur Arkaitz Xukuntzarekin ariko gara, Nortasuna sarean jardunaldien inguruan, 10. edizioa dute, eta tira, martxoaren 26an egingo dute San Telmo Museoan, arekin aletuko dugu nolabait, egitaraua. Gerora Unai Elordi Hidalgorekin adimen artifizialaren giroan ariko gara. Multiagente sistemak, aipatu dizkigu, konputazio kuantikoak, tira, kontzeptuala konplexu xamarrak, baina tira, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta doktore denak, uste dut jakingo duela gure entzulentzat nolabait horrelako kontzeptuak azaltzen. Astebururako arte eszenikoen agendara ekarriko du Jana Maritorena Genbek eta Libe Mendizabal Paskualekin hartuko dugu kafe hutsa, hortxe ibiliko gara, berarekin azken proiektu eta horrengo proiektuei begira ere, huerdiko 12etara bidean. Ederto, guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, asteburu bikaina izan. Ondo segi. Naiz irratia.